Sartuko diot katana ipurditik, hori argi daukat, baina. Nire estrategia. Barkatu. Perfecto. What? Ez dut uste, ezta? Gordetzerakoan... Ez da inori hil. Ez, rollo honean dago uste dut. Hostia, igual ez. Arraroa da patrullarek ez ikustea. Hala, pigutara, barkatu. Apellido te digo también, es largo, ¿eh? Sí, ya lo veo. Iturri berri. Iturri begorri. Sí. Hartu nazakezu, Ba, baina kotxea ia ez dakaula. Porku hartzea, jonda. Ni beste mundura bidaliko zaituena naiz. Pertsona bat nahikoa dut zurekikoa egiteko. Baino zuzen. Turri berri gorriko errota berriko etxea. Super tonta. Zer da? Ba, horrelako kasuetan ez du markatzen, ba, nik uste hori, ez? Momentu hauek sortzeko jolasten duzun bitartean. Me cago en Dios, txo. Joder, yo estoy normala da. Oli. Bat horrez? Ei. Nekin zer esan dut lehen, kostatzen zela... Oi, me cago en la leche! Uy. Vale, a ver, caduco hemen barruan zeon, nave espazioan. Al menos la temperatura es buena y estable bajo tierra. Ui! Barkatu? Alexis Murga eta nola ez, Gerai Rodríguez Quintana, nahi duzuenean etorriko gara berri zuen gana. Uf, catafiri. Webkamak hartzen dit, nahiko ondo entzuta alako. Karo, nik telebistari hautsak endu behar diot, bestela bikoiztuta entzuten da, sartuko litzake kapturadoran jokun hautsa, gehi telebistatik entzungo zana. Orduan, infrastruktura pixka bat dana pentsau behar da, eta kontutan izan behar da. Eta
Gero baita, adibidez, ez dut komentatu, baina argitasun eukitzea webkama erabiliz gero baita, ondo etortzea, eta nik esate izutu da. Telebista dakat, Playko imagen jolastena izena ikusteko, eta gero bai egia da, ordenagailua dakatela, batez ere txata irakurtzeko. Bai. Eta, bigarren galderia, beste hizkuntzaren batean bai, induzu streaming, eta frogatu bat duzu beste hizkuntzaren bat, azkenean ze bat dituz ari da, euskerakin eta zela izan da prozesu. Nik YouTubeen hasi nintzaren argi euskeraz. Alde batetik gaina, nik gaztelera zengo banu zuzeneko arraro ingo zitzaidan, eta gaina nik uste, espresatzeko naturaltasuna handina, azkenen Twitchen ikusi duzue bideotan, naturaltasuna da azkenen politxena ikusteko. Eta naturaltasuna lortzeko era euskeraz zita. Orduan nik ez dut probatu bestera eta beti hasi nintzen euskeraz eta euskeraz dut. Arginekan gaina, esan izan diate YouTubeen batez igual gaztelera zehingo bazenu, igual jende gehiagotara iristezea ez, da ez, nahiago eta euskeraz dudipe. Ez dakitzu ez galderareko zen hortik. Ni pixet arroz sentitzen naiz hemen. Gero kontatuko dizuet zergatik, eta baina, nik bideojokoen mundua ezagutzen dut seme-alaben bitartez. Eta beti harritu inau bestek nola jolasten duten ikusteko zaletasun hori. Eta, normalean ez ditut ikusten, euskerazko ezer ikusten. Eta, pixkat, nola bideratu dezaket semea hori euskerazko edukia ikus dezan, eta zeren niretzako ere beste gauza begarria da oso zentratuak daudela, ez, bideojoko bat jokatzen dute, denbora luzean gero igual aldatzen dute, baina egoten dira gurea guain ez dakit, baina Minecraften izan da urteak Minecraftetik etzala ateratzen. Eta orduan bakarrik ikusten du Minecraftean jokatzen diren bideoak eta hor alderdi asko daude. Ze alde batetik dago baita zu baldin bazea bideojoku mota baten zalea, normalena da bideojoko zuk esatezuna ez, nahi Minecraft gustatzen bazait, ikusiko eten zuzeneko bat izango da seguraski Minecraftena. Ez bazait Call of Duty gustatzen edo FIFA, ez dut ikusiko. Orduan, azkenen topatzea da pixka bat, edo momentuan ematea, esan behar izun baita zenbat urte ditun... 14. Eske horre igual, depende ze bideojoko, egokiagoak dira ikusteko, beste batzuk baino, baina nik uste azkenen euskerak baita dakan alderdi hona dela momentuz, nahiko komunitate politia dela, txaten errespetu handia daula, eta, 14 urte deukitare, eusein gure zuzenekotan parte hartu dezake. Azkenean da, behin ezagututa, berak erabaki dezake zein gustatzen zaion ikustea gehiago, eta askotan da, zein baino gehiago zertan jolasten dan ikusi, eta azkenin horrek errepikatuko du. Nik egia esan dezu ez, 14 urterekin ikus dezak, edo inoiz ez diogu mugatu zer ikusi berak aukeratu beti, eta kasi nahiago, eukeraz barbaridade bat entzun behar, barbaridade bat entzun behar baldin badu. Mentzat euskeraz. Bai. Adibidez, egia da, zuzenekoak itekon, pixkat baita, nik uste, zuzeneko bat itezunen, pentsatu dezakezula ez. Igual ditut 3-4 joku pentsatuta burun, baina esatezu, baina zuzeneko baten zeinek funtzionatu dezake hobe ez. Eta adibidez hemen ikusi ditugu, susto beldurrezko jokuak eta barrakasta handia dakate. Eta gaina, askotan, gehien, adibidez niri asko gustatzen zait ikustea, beste jokalari bat jolasten joku baten, nila jolastu naizena. Ze momentu baten zailtasuna baldin badago, ikusi nahi dut berak zailtasun hori nola gainditu duen. Edo momentu baten nik baukat susto bat goatzen naizena, kristona izan zena, irrikitan nago, isil-isilik horra iristeko, ikusteko beak sustoa nola jaten duen ez.
Eta orduan, egia da, politia izaten dela askotan, depende ze joko, adibidez Minecraft dira, bakoitzak bere abentura bizitzen du, desberdina da. Baina zuzeneko asko daude, eta nik uste pixkat, gamera untxian bitartez eta ikusita zuzenekoen zerrenda, gaina gero guk hosteoa baita egiten dugu, hau da, zu nire kanala bakarrik ezagutu Twitchekoa nire kanalen sartzezea, eta ni ez nago zuzenen, baina beste Twitchlari badago zuzenen, eta nire kanaleko portadan pertsona horren zuzeneko agertuko da baita. Orduan, hori da, ikustea zeintzuk egiten dugun zuzenekoa, kanalak ikusten jutea, bertan bideoak daudenak edo klipak ikustea, eta azkenen, momentuak dira, depende zein ze jokutan dagoen jolasten, igual gaur nahi diozu ikusi, baina bihar, depende ze jokutan dagoen jolasten, interes gutxiago izan dezakezu urpeak topatu behar du pixkat. Bere bidea, eta esate izute, bai txateko komunikazio aldetik eta arazori gabe. Azkenen, momentuz gutxi geha, baina gutxi izate horrek baita, holako gauza kontrolpen mantentzen laguntzen du, eta oso txat sanoa izaten du. Eta hori eskertzekoa da baita, azkenen nahikoa dezuzu jolasten, eta azkenen baita, ez du ematen, baina eskia, 8 pertsona, batera izketa txaten ja, eske txata jutea pixkat, nahiko azkar, eta orduan eskertzen da, ez behar izatea inor atzetik, jendeari hitzak entzen edo. Eta gero baita, komentatu, Twitchek baita, hitz batzuk mugatu dituzu, nahiz eta idatzi, asteriskotxoak agertzea, ez da irakurtzen, ez da. Orduan, da, Twitchlariak ezagutu eta azkenen berak erabakitzea zein ikusi. Minecrafteko zuzenekon bat baita izan da. Ere kentzen ditu hitzak? Bai. Gai da, jakiteko ze... Bai, gaina bada adibidez hitzen bat, ez dakit dago, uste dela. Beste hizkuntza baten, ez dakit zer dan? Biragaren bat, edo izango. Bai, hori da. Eta orduntzuk, dago idazten baldin badezu, lau asterisko agertzea. Bai. Orduan, adibidez, nik ikusiko nuke, nire zuzenekoa da, eta nire txaten bai ikusiko nuke, baina zuek ez. Txat, normalen ez da agertzen. Orduan, kontrol pixkat badago. Eta gero, baita, beti ez daude, baina, normalen baita dakazu lagunen bat pixkat, dauna txaten, moderatzaile, kakotxen arten bezala, eta, sartzen bada, bapaten pertsona arrotzen bat, bota daiteke, bertatik. Igual edurne komentean arire, klipek izen lehik ez, bidea proposa jenti erakartzeko, edo bentsat erakusteko, ez? Adibidez nire kasuen, nire kostetxete askotan jarraitzi ez 2 orduko zuzeneko bat, 3 orduko zuzeneko bat, batez ordutegi aldetik eta orduen, igual klip horren bidez, bidea proposa izen lehik ezagutxera moteko, eta komunitate horretan dauzen eduki sortzaile desberdinek beha aurkezteko, ez? Bai. Eta gainazuk esatezuna, 2 ordu ikustea asko da. En cambio, klipak ez iraute asko jota, minutu eta piko ez dute gehiago irauten. Karo, harina da, eta esatezu. Gero ja klipa ikusita esatezu, igual bideoai arreta gehiago jarriko jot eta ikusi ingoet. Baina azkenin erreixena eta jendean gana iristarazteko eta klipak oso garrantzitsua dira gainea. Momentuan ikusten nahi dizuna klipa sortu dezake momentuan, baina bestela gero ja behin zuzenekoa Twitchen da honen baita, norbeak esan dezake, gaur 4-5 momentu graxoso izan ditut eta jak hartu eta zabaldu. Ganera, lehen aipatu duzu hor Jon Lizen tresna hori. Bai. Ez hori izango neke, ez dakizlan ikusten duzun zuek, baina bidea proposa dela bai, ezta? Zabalkundin laguntzeko, azken finien hor klipen kasuen adibidez, ez? Nik sortzeo klip bat, gero bertan argitaratzen da automatikoki. Automatikoki argitaratzen da. Edo zuzenekoan jartzen baldin bazea baina, eta ni webgunean sartzen ba naiz, lehenengo gauza gertuko zait, zuzenean. Eta baita zuk esan deten bezala, karo, Twitch Amazonena deneinen, Amazon Prime baldin badukazu eta kontua binkulatuta, zuk Twitchen bideo bat igotzen duzu eta bideo uste 30 bat egun egoteala, bertan, ikusgai, gero borratu itea. Ez pasara 15 egun bakarrik gehatzen da. 15 egun horietan baita webgunean badago. Eta
ohitura daukazue Twitcheko bideo hori desagertuko denak gero YouTubera eramateko? Bai, adibidez nik ez dut egiten, nahiz YouTubeko kanala daukat, baino egia esan ez dut egiten, baino jende askok, eiteu, gaina oso era errezte ditu asko Twitchek batetik bolkatzeko YouTubeen, eta karo, behin YouTubeen jarrita horia betirako geratzen da. Bai. Edo, ez baizu, zuretzako baita gorde dezakezu. Desagertu baino lehen, deskargatu, eta ez dakit aurrerago zatitxo batzukin beste bideo bat iteko edo baita zuretzako gorde dezakezu. Hoi bai, handik borratzen den momentuan ja Twitchetik ezin da berreskuratu. Orduan lehenago lortu behar da edo zura ganatu behar duzu. Ez dakit beste galderan bat zuen. Twitchen askotan ikusten dut moda batzuk daudela, baina ikusti dugun bideoan ez ditut ikusi adibidez youtuberrak eta horrelako gauzak. Bat ikusi ditut pertsonak haien aurpegia erakusten eta kito. Horrelako gauzak ere daude euskal komunitatean edo oraindik ez gara horra heldu? Bueno, printzipioz talde txikia gea, eta bai esan behar da, hemen gehin berauntxean bitartez eta gehien bat bideojoko jokalariak ikusten ditugula. Adibidez, egia zuzeneko bat iten jartzen zenen lehen komentatuten bezala, bideojokotan jolasten dena bideojok jartzitu, baina zu nahi baldin baduzu sukalden jarri bazkaria prestatzen, gaina mugikorretik baita indezakezu zuzeneko bat, webcam bat eta ezer eduki gabe. Orduan, momenton Twitchlarien artean ikusten dena da, bideojoko jokalari ez aparte, elkarrizketak daude, gero momentu enten gitar ez dabil, baina gitarrizketak baita eta elkarrizketak egite zaie gitarra jotzen dutenei. Eta, egia Twitchen kanpo ondina da bideojokok diala. Arkakuxo dabil baita tarteka gauza desberdinak ditula, azken aldin sukaldeen zuzenekokin izan ditu, faria prestatzen eta... Karo, taldea txikia denean, sortzen den edukiare baita desberdina da, ze bakoitzak iteu bere gustatzen zaionak zabaltzen du. Eta orduan, pixka mugatuta daude gutxi gehalako, baina gutxika ateako ja bestelako zuzeneko motak, nik espero dut. Baietz? Bai. Ez da ezer? Horren igual ja, aipatzen hazitzez, Euskal Eduki sortzai komunitate hori, zelako egoeran dauela uste duzu gaur egun? Ikusten zabizi ez, azten zabizila, ze goera monda azken urtietan? Bueno, hasieran igoera txiki bat izan zuen, oineko lasai gabiltza. Karo, gauza da baita, azkenan, inorrez da hortik bizi. Eta horrek, zu geharki dakizu denbora bat eskatzen dizu. Bakarra pentsatzea, infrastruktura jartzea. Lehen adibidez ez komentatu baita, baina ordutegi bat eukitzea baita ondo etortzea. Ze ikusi nahi zaitun badaki ongo zehala, ez dakit, aste azkenetan 9-etatik 10-etara. Igual, 11 arte zaude, baina 9-etatik aurra hor ikusi altzaitula. Olako gauzak baita komunigarria dira ordutegia, baina karo, gero ordutegi mantendu behar da. Azkenen, zuzenekotik kanpo, familia bat izan dezakezu, lanetik zatoz, nekatuta zaude, edo gaur, sofan etzanta jarri nahi duzu ez. Orduan, adibidez, hemen badaude Twitchlari batzuk ikusi ditugu ja, aspaldidanik zuzenekoak egiten ez dituztena, beste batzuk bai, igual, 3-4 hilabetez ez zuzeneko egiten da gero baten berriz hastezea. Orduan, egia da, kontsumo aldetik, nahiko, bintzat ez ezagun izatetik, gure artean pixkat ezagunak izan geha, eta oraindik asko falta da, asko falta da, hau izateko, asko kontsumitzen den edo edukia izateko. Gainea, nik uste Euskal Herri mailan baita, oloko gauzak kontsumitzea, ez dela, igual YouTube ezaguna da, baina nik norbaiti, dela gutxi gertatu zait, zuzenekoak iteiten Twitchen, eta erantzuna da, zer da Twitch? Orduan, alderdi hortatik ja, esplikatzea, esatea, ez badezu Twitch ezagutzen, kanal bat topatzea gutxiko. Orduan, nik uste kontsumoa oso murritza dela Euskal Herrin ja. Eta alderdi hortatik baita, ikustea euskarazko edukia, hondi gutxiko. Baina nik uste poliki-poliki, gutxika, oso pausu txikinti, baina nik uste gero eta gehiago zela,
Eta bueno, esan duten bezala, jende batzuk igual ja ez dute jarraitzen, baina jende berriak gehitzen jutea. Orduan, nik uste hortxe bagoezela, poliki baina, bueno, guztua. Nik uste gaina garrantzitsua dena guztua, osea, momentu bat pasatzea denen arten, eta hori lortzen deula. Bai. Horbeko beste galdera bat. Gero, euskaraz argitaratzen diren edo euskara eramaten diren jokuak jokatzen alduzu ere bai, edo atera diren joko guztiak inglesez edo gaztelera zen. A ber, claro. Gehiengoak ingelesez edo gazteleraz daudenez, edo gehien jolasten dianak, normalen ala izatea. Baina, egin izan ditugu, adibidez, Jon Lizek Sorginen kondaira bideojokoa euskeraz jolastu zuen, eta zuzenekoak egin zituen. Gero, adibidez, hori ez dago martxan, baina behak baita takatekla jokua, euskerazko joku bat asmatu zuen, eta zuzenekoak egite zean, eta danak etxatetik parte hartu genezaken joku bat zan, da, ez da bideo jokua, baina euskeraz egite zan joku bat zan, baina, karo, gero adibidez ez dut komentatu, baina daukegu, gu asko ikusten gaituen bat, eta gemerautxean baita Ibaios Eus, baita beak joku asko euskeraratu iteitu, eta askoren laguntzaz baita, zuen laguntzaz baita, eta adibidez guk badaukagu asmoa, adibidez Hollow Knight bezalako jokuak badaudeia euskeraz, eta jolasteko. Adibidez horrek daukan eragozpenan ere kasuan, askoren kasuan ez, olako gauzak batzutan euskeraz jolasteko ordenagailua beharrezkoa dakazu. Eta jokoa mugituko duen ordenagailu bat baita orduan. Kontsoleroak gehanak, olako gauzak zailago ditugu, daukagun ordenadorea pixkat, justu zuzeneko aitegu eta zer gutxi goio. Baina, orduan da joku gehiago daude, nahiz eta ez izan euskaraz sortuak, euskararatzen direnak, eta badago asmoa. Eta bai egia da, joku bat euskaraz badago, gazteleraz baino lehenago euskaraz jolastuko ez du. Baina, karo, nola, ez dauden asko, eta kontsola batetik abiatuta gutxiago gaindik, zailagoa da euskarazko jokuekin zuzenekoak egitea. Baina, intentzio hor dago, eta adibidez esan dizute Jon Lizek Sorginen kondaira jokoa ondo zen jolasten. Eta ezer. Ez dakit besterik malo dagoen. Eta bestela, nik uste dut honegaz amaitxo aldo gule, ez? Bai, ez da? Eskerrik asko, Eider. Zuei, gonbideagatik. Eta, ize goizeko 11 dira, inoko ez, 10 gitzi dire, baina, orduen atxeden alde txiki bide hartuko dugu, eta 11 aterrizetan beste bi aurkezpen eukiko dugu, eta hostien, ikaslien mai inguru bai. Orduen gero buelteko gara, da elkarreko txeko gara.
Zigarren urtea orduan, 6 urte dagoeneko, zein da egiten duzuen balorazioa? Gure balorazioa oso positiboa da.
batzuetan egia da joan den larun batean, Euskal Herritzaren Kontseiluko man. Ez da komertziala, baina, klar, Ako basartotxo eta da. Euskal Telebista bat, Euskaraz egiten, Euskara bultzatzen, Euskal Herritzaren Kontseiluaren markazera ez da, Thank you.
horrela. Ongi etorri dan hori barriro, atxeden aliz amaitzute jokotenian zigarren edizinogaz aurrera ingo dugu. Eta horretarako nigaz dau Edurne Larraza, irakaslie, ikerlarize eta ingeniarize, bere jardunari buruz hitz egiteko. UPV-HUko Informatika Fakultateko Konputagailuen Arkitektura eta Teknologia saileko irakasle da gaur egun. Ibilbide luzi eukin deu bere ibilbide profesionalen ziar ez da azken finean. Eta horreri buruz apurruete hitz egingo esku. Batez behin informatikan, euskararen eta euskarien da hezkuntzan triangeluen mugitzen da, eta horregatik UEUko kidie da. Informatikan irakaskuntzan egiten dugu ikerketi adian taldeko kide gisa, eta jolasmatika proiektua zuzentzen dugu 2016-2017 ikasturtetik. Informatikaren irakaskuntza lehen hezkuntzaraino eramateko helburuarekin, ez? Informatikaren irakaskuntza dela eta hasi da mai jolasan eta bideojokuen mundu ezagutzen, eta horri buruz hitz egingo esku bere aurkezpenien, bai. Orduen Edurne, zure txandi da. Eskerrik asko, gonbidapen honengatik. Aurreko izlariek gardenki, zea gabe egin dute aurkezpena, baina ni hezkuntza mundutik nator eta zaila egiten zait, beti behar detolako laguntzaile bat. Orduan, hemen gaur kontatuko dizuet pixkat zergatik nagoen ni hemen hori da nire buruari egiten diodan galdera. Nire lehen urratsak bideojokoen munduan, lehenengo, bigarren eta hirugarren proiektua, zeren euskat 3, eta pixkat etorkizunean nola jarraitu nahiko nukeen, eta bitxikerian bat. Orduan, esan dizuedan bezala, zergatik nago ni hemen. Jada, bigarren saioa egiten dudala bideojokoen inguruko jardunaldi batean, eta oandikan ez dut ondo ulertzen, zeren ez naiz, ez bideojoko zalea, ez bideojoko garatzailea. Orduan, da pixkat berezia. Landerrek esan duen bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakaslea naiz. Jolasmatika proiektua zuzentzen dut, eta jolasmatikaren helburua da, mai jolasen bidez informatika irakastea lehen eta bigarren hezkuntzan, eta jolas horrek norbait konfunditu zuen, eta horregatik nago hemen. Baina egia da, nire ikasgaietan dira urte batzuk bideojokoen garapena erabiltzen dudala irakaskuntza metodologia gisa. Orduan horren inguruan arituko naiz gaur. Nire lehenengo urratsak bideojokoekin edo bideojokoen munduan izan ziren tesiarekin hasi nintzenean. Tesian buelta asko eman nituen, proposatzen zizkiaten gaiak ez nituelako atsegin. Ahotsaren ezagutza eta horrelako kontuekin matematika piloa atzetik eta zailak egiten zitzaizkian. Eta halako batean esan niri irakaskuntza gustatzen zait. Orduan irakaskuntzara dedikatuko naiz, bete-betean, eta hori erabiliko dut tesi gai gisa. Eta momentu horretan ari nintzen konputagailuen egitura ikasgaia irakasten. Konputagailuen egituran irakasten dugu, konputagailuak barrenean nola osatzen diren, ze osagai dauzkaten, nola funtzionatzen duten osagai horiek. Eta egia esan, bertan sarrera irterako azpisistema lantzen dugu, sarrera irterako azpisistemak kontrolatzen ditu konputagailuaren periferiko guztiak. Eta, hori da, konputagailuaren barrenean. Oso gai abstraktoa da. Konputagailu baten erabiltzaile batek ez du zertan jakin behar ezer horri buruz. Eta orduan praktikak beharrezkoak ziren. Nolabait ikasle horiek sartzeko gaian eta pixkat uki ezina dan hori ukitzeko aukera izan dezaten. Kontua zen, 2009 urtea ingurua zala, eta gure praktikak egiten genituen Windows 95ean.
Windows 95-etik 2009 urtera zeuden beste 6 edo 7 bertsio berri. Baina zer gertatzen zen, bertsio berri guzti horiek ez zutela uzten sarrera irteerako azpisistemara iristen. Zeren sistema eragileen bete beharretako bat da abstrakzio kapa egitea, hau da, jakin beharrez izatea hor barruan zer dagoen konputagailua erabiltzeko, eta beste zereginetako bat da konputagailua babestea. Orduan, sarrera irteerako erregistroetara iritsi baldin bagaitezke, birusak sortzea da gauzarik errexena. Orduan, Windows 95 arte hori ez zegoen babestuta, baina Windows 95-etik aurrera, bai Windowsen, bai Linux, garai horretako Linux guztiak, babes hori egiten zuten. Orduan, ikasleak esaten zigoten, baina eske atzeratuta gaude, informatika ikasten ari gara duela, ez dakitzen bat urteko softwarearekin, eta ez nekien oso ondo zer egin genezaken horrekin, eta bitartean neuzkan, seme-alaba txikiak etxean Nintendo DS-arekin jolasten. Eta egun batean antxe ni begira nengoela nola jolasten ari ziren, batean Nintendoa, jokuz aldatu nahi izan zuten, eta joku aldatzeko ikusi nun makina itzali egiten zutela. Itzali, kartutxoa aldatu, eta ostras, honek ez dauka sistema eragilerik. Edo behintzat oso sistema eragile simplea dauka, zeren pixkat komplikatuagoa izango balitz, aukera emango luke bertan aldaketa egiteko, eta orduan hasi nintzen pixkat horren inguruan begiratzen. Erabili dezaket nik hau gure praktiketarako. Eta, gure inguruan nahiko librezaleak gara, eta ikusi nuen garai hortan bazeudela beste bi Nintendoaz aparte beste bi konsola open source zirenak. Pandora eta GP2X, eta horiek aztertzen saiatu nintzen. Saiatu esaten dut, zeren Pandora ezin izan nuen eskuratu, imposible. GP2X bai, baina zeuden aukerak berarekin bere gainean programatzeko eta ez nituen batere errez topatu. PSP-a momentu horretan bertsio aldatuta zegoen, eta orduan bertsio zarretarako homebrewak lortu zitezkeen, baina bertsio horretarako ez. Eta egia esan, Nintendoak zeukan homebrew oso garatua, oso ondo egina, komunidadea handia zeukan, eta esan honekin geratzen naiz, eta hau aztertuko dut. Kuriosoa izan zen oso momentu horretan homebrew komunitatearekin eukin dituen elkarrizketak. Zeren nik zer galdetzen nuenean, erregistro hau, eta jendeak esaten zian, baina hori zertarako nahi duzu, erabili liburutegiak. Eta izan, baina esken nire helburua da, hain zuzen ere nire ikasleek ikas dezaten liburutegi horiek nola sortzen diren, zer dagoen horren azpian. Orduan, liburutegiak aztertu behar izan nituen nire kabuz, liburutegi guzti horietako kodeak. Egia esan hor, ez dakit nork egin zuen atzerako ingenieritza, baina ni oso eskertuta nago. Zeren hori guztia gabe proiektu hau ezinezkoa izango litzateke. Orduan, lehenengo proiektu hori, sarrera irteera azpisistema, konputagailuen egitura ikasgaiaren barruan. Minijokoak, kargatzen da bai, minijoko batzuk egiten ditugu oraindik gaur egun, proiektu honekin jarraitzen dugu, egia esan ongi funtzionatzen du, ikasleak sartu egiten dira proiektuan, interesa handia jartzen dute, eta orduan jarraitzen dugu berarekin. Eta egiten ditugu oso joko sinpleak, ez du zabaldu nahi. Ikuste dituzu horrelako kontuak, gauza da
sprite guztiak ikasleek diseinatu behar dituztela pixelez pixel. Ikusteko zer dan benetan gero memorian gordetzen dutena. Horrekin erotu egin nintzen, zeren oso modu berezian gordetzen dira datuak. Baina, bueno, gero, pantalla, ukimen pantalla kontrolatzen dute, B mailan, kontrolatzen dute ere teklatua, eta erlojua. Sistemaren erlojua kontrolatzen dute. Orduan, sistemaren erlojuarekin, barra eta pelota mugitzen dira horren arabera, koordenatu guztiak kontrolatu behar dituzte, orduan oso B mailan lan egiten dute. Nik beti esaten diet, eske horrela B mailan, bueno, bestela ere, baina B mailan egiten duzunean dana kontrolatzeko aukera daukazu. Noski gero beti dator ikasle hori pixkat gehiago begiratzen duena interneten, pixkat gehiago saiatzen dena, eta orduan saiatzen da proiektua egiten liburutegiak erabilita. Eta orduan, bueno, hau zen ate bat irekitzeko zea bat. Bazegoen, garai hartan bazegoen joko bat, ez dakit jarraitzen duen existitzen, baina 100 Doors. Junbertzen un ateat irekitzen bestearen atzetik, eta pixkat hori saiatu ginen egiten, baina gero gertatzen zitzaiguna zen irudi guztiak, ikasle talde bakoitzak egiten zuen ate bat. Eta gero irudi guztiak batzen saiatzen ginenean, proiektu berean, memoriak arazoak ematen zizkigun. Orduan, utzi genuen eta dedikatu ginen hori, joko sinpletxo batzuk egitera. Ez dakit zergatik atera dan ingurukoa, pantalla osoan egon beharko luke. Bueno, berdin du. Hori da lehenengo mailan bigarren lauhilekoan egiten dugun proiektu bat. Eta horren ostean egokitu zitzaidan sistema eragileen oinarriak irakasgaia irakastea, ingelesez kasu hontan. Eta hemen, sistema eragilearekin ari gara, normalean Linuxekin, B mailan berriz ere, saiatzen garena da sistema deiak kontrolatzen, sistema deiak erabiltzen tresnak sortzeko, konputagailuarentzako tresnak, eta hori testuzko pantailan egiten dugu. Normalean, zerbitzari batera konektatuta, Linux soilean, orduan ez dago irudirik sartzeko aukerarik. Ikasleei irudigintzarena izugarri gustatzen zaie eta beti lortzen dute edo hasi karaktere bidez marrazkiak sartzen, hori beti lortzen dute. Hori nik beti esaten didala ez dela helburua. Proiektuaren helburua ez da grafikoa, baizik eta azpian dagoena. Orduan ikasgai honetan niri bururatu zitzaidana, zeren aurreko proiektuak ondo funtzionatzen zuen, iruditu zitzaidan hemen ere jolas bat garatzea interesgarria izan zitekela, testuzko abentura bat egitea. Gure garaietan ni gaztetxoan nintzenean eta oraindik testu inguru bisualak eta existitzen ez zirenean jolasak onelakoak ziren. Orduan agertzen ziren egoera azaltzen dizun zerbait eta horren arabera zerbait erabaki behar duzu. Gure proiektu honetan ikasleek ikasten dutena da Linuxerako komandoak sortzen. CD, direktorioz aldatzeko, LS, direktorioan dagoena listatzeko horrelako komandoak sortu behar dituzte, eta orduan sortzen duten ingurunea da karpeta bidez. Direktorioak sortzen dituzte, direktorio bakoitzean daude fitxategi batzuk, fitxategi horiek daukaten edukia pantailaratu dezakete, mugitzen dira beraiek sortutako komandoen bidez, mugitzen dira gela batetik bestera,
batzutan zerbait edukiren bat edo hartu behar dute, eta orduan sortzen dute beste fitxategi bat momentuan eskuratutako itemak edo gordetzen joateko. Orduan hori guztia betikan garatzen dute. Gainera testuzkoa izan da inglesezko ikasgai batean gaudenez, aukera dute pixkat ingles hori lantzeko ere. Eta hortikan aurrea, 3. proiektua, hau berria da. Aurten estreinatu dut proiektu hau. Konputagailuen arkitekturaren oinarriak ikasgaian lantzen dugu, eta kasu hontan adimen artifizialeko ikasleekin. Ingenieritza informatikoko ikasleek dauzkate 45 ikasgai arkitekturakoak, eta adimen artifizialekoek bakarrik 2. Orduan, ezin dugu hainbeste-besteekin nahina sakondu, baino azkenean azaldu behar dieguna da gutxi gora bera gauza bera. Orduan, ingenieritzakoekin pasatzen dugu denbora pila bat, ikasgai oso bat, azaltzen sistema digitalek nola funtzionatzen duten, eta nola eraiki daitekeen konputagailu bat sistema digitaletatik abiatuta. Gero daukate beste ikasgai oso bat lantzen duena konputagailuen egitura. Beste ikasgai oso bat memoriak nola funtzionatzen duen eta oro har optimizazioak nola egiten ditugun. Iritsi arte paralelismoraino. Hemen dauzkagu bakarrik 2 ikasgai, baino edukiak berdinak izan behar dute. Orduan, nire planteamendua izan zen pixkat jolasmatikatik abiatuta. Jolasmatikan dauzkagu mahai joko batzuk erabiltzen ditugunak oinarrizko kontzeptuak, algoritmo bat zer den, bitarrak nola funtzionatzen duen, kontrol egiturek nola funtzionatzen duten, for, while, if, horiek guztiak nola erabiltzen diren. Orduan, esan nuen, jolas horiek erabiliko ditut lehenengo astean, kontzeptu horiek transmititzeko. Eta, jolasetan, askotan geratzen dira kontzeptu batzuk gilegi ulertu gabe, ez? Jolastu gara bai, baino zalantza batzuk oraindik geratzen zaizkigu. Orduan, proposatu niena izan zen, Genialiren bidez, Geniali da erabili dudana gardenki hauek prestatzeko, Genialiren bidez, escape room bat, escape room digital bat sortzea. Eta escape room horretan landu behar dituzte jolasen bidez landutako edukiak. Ideia da, DBH-ko ikasleentzako jolas bat sortu behar duzue, ikasle horiek zuek ikasi dituzuen kontzeptuak ikas ditzaten. Eta hau ez da kargatzen, hau ikusiko dugu. Orduan, hor kosta egiten zaio kargatzea. Genialik ematen du kriston aukera irudiak eta sartzeko, eta elkarrekintzak ere oso modu sinplean sartzen dira. Botoi hontan sakatzen baldin baduzu, zoaz beste irudi honetara, edo aukeratu dezakezu, jar dezakezu aukeraketaren bat egiteko. Orduan, berez, ez die programatzen ari, ez die kodetzen ari, baino bideojoko hauek jolas hauek sortzerakoan programazio kontzeptu asko sartzen dira. Zeren azkenean daukagu irudi sekuentzia bat, eta irudi sekuentzia horretan puntu batetik bestera mugitzeko aukera ematen dute elkarrekintza horiek. Gustora ere, 3 proiektuak nire ustez ikasleak erakarri dituzte eta lortu dituzte beren helburuak. Orduan, etorkizunean, jarraitu nahiko nuke honekin, bai, gustatuko litzaidake, bai maigioko gehiago eukitzea informatika irakasteko,
Eta, bueno, iaz gaimera untxiarekin jarri nintzen harremanetan, eta horregatik nago benetan hemen. Nahi nuen Minecraft erabili sistema digitalen diseinua irakasteko. Eta lehenengo mailako ikasle batzuk, zeren hoiek ziren ikasgai hori ikasten ari zirenak, beraiekin kontaktatu nuen, esan ziaten baietz, gustatuko litzaiekela, baina lehenengo maila gogorra da ikasleentzako, orduan hasteko asmoa egin zuten, baina benetan ez genuen ezertan bukatu, baina niri gustatuko litzaidake horrekin zerbait garatzea. Orduan, proiektu gehiago diseinatu nahiko nituzke, bai maila anitzetan ibiltzeko, hemen erakutsi ditudan 3 dira unibertsitaterako, baina gustatuko litzaidake ere lehen eta bigarren hezkuntzarako gauzak garatzen. Eta asmoa hori beti jarraitzea, jolasen diseinua erabiltzen edo jolasen garapena erabiltzen ikasteko. Ez ja jolasa erabiltzea ikasteko, baizik eta jolasen diseinua erabiltzea. Eta bitxikeria bat agindu dizuet hasieran, The Sumerian Game, ez dakit inorri ezaguna egingo zaion, baina oso gauza kuriosoa iruditu zitzaidan, 1964 urtean garatu zen, hezkuntzarako hain zuzen ere, diseinua Mabel Addisek egin zuen, lehen hezkuntzako irakasle batek, eta zan, lehenengo testu abentura bat irakaskuntzarako sortutakoa, baina kuriosoena iruditu zitzaidana zan, zegoela, garai hortako ordenadorea, zala idazteko makina baten modukoa, paperean ateratzen zuen edukia. Baina zegoen konektatuta diapositiba proiektore batetara eta radiokaseta reproduktore batea. Orduan, historia guztia agertzen zen paperean, baino gainera lotzen zen irudiekin eta soinuekin, eta iruditu zait, 1964ko izugarrizko kontua. Eta honekin bukatzen dut. Eskerrik asko. Eta galderetarako prest. Eta borize, oin barriro azten gara galderantzako tartiagaz. Hemen badauz, bideojoko gintza ikesten zabizion edo ikesti dozuen baten batzuk. Urrun ez dakitze galderen badeko zuen, noni lotute. Hasinik eni berriz. Horrela. Minecraft esan dozu erabiluzula erakusteko. Nahiko nuke, ez naiz iritsi. Bale. Ez galdera zan, barruko redstone horrekin... Bai, claro, ni Minecraftetik abiatu nintzen, baina gero esan zidaten Minecraft badagoela librea dana, eta gainera aukera gehiago ematen dituenak ate logikoak garatzeko. Orduan agian hortik joango gara, baina denbora eskasa dan garai batean bizi gara, eta espero dut egunen batean lortzea. Experimento politxa izango litzake. Eta gero bigarrena, erakutzen zuen Sumerian Game hori 74koa, hori garaiko beretan zelan programatzen da, sikiera. Nola? Zelan hitz egiten duzu ordenagailu batekin garai horretan? Kontua zan, hori, konputagailua zan horri ikusten dugun makina hori, suposatzen dut konputagailua izango zala tresna handi bat, baina periferikoa zan hori. Orduan, hor tekleatzea bazeon, eta erantzuna agertzen zen paperean inprimatuta. Orduan, gure sistema eragiletako proiektu horren antzera, agertuko ziren testuak, eta orain zer egin nahi duzu, nahi duzu hemendik joan, edo handik joan, edo orduan tekleatu, eta baina kuriosoa zen hori, diapositiba proiektorea, musika, eta dana
Karo, ez dakit nola erabiliko zuten. Nik irakurri nuen artikuluan jartzen zuen ikasle talde batek probatu egin zuela. Baina, garo, garai hartan ere hori, eraman beharko zituzten ikasleak gela berezi batetara, hor makina berezi horrekin, eta kontu kuriosoa izango zen, bai. Orduan pixkatotik jarraituz, ulertuten agetxik, imaginatzen dut, oso era primitiboan diseinatu zala edo programatu zala, ordenagailu zarroietan, eta moduren batean agian zure irakasteko era hori horrekin relazionatuta dago, zerotik edo, ordenagailuaren funtzio oso base horietatik, erekitzen dira dago. Bai, zeren egia esan, gaur egun jokuak garatzeko ez da beharrezkoa ezagutzea konputagailuaren funtzionamendua. Baina nik ikaslei beti esaten diet, guain gainera adimen artifizialekoekin eta lanean ari garela. Ondo programatu nahi baldin baduzu, gauza bat da programatzea, programatzeko gaiak gara illa danok. Eta gainera gaur egun dauzkagut ingurune batzuk aukerak ematen dizkigutenak izugarrizko gauzak egiteko. Baina benetan ondo programatu nahi baldin baduzue eta zuen programak ahalik eta eraginkorren izatea nahi baldin baduzue, orduan jakin behar duzue konputagailuak nola funtzionatzen duen. Eta jakin behar duzue, hori, zuk programatzen duzun hori, konpiladore batek itzuli egiten duela, konputagailuak ulertzen duen zerbaitera, gainera saiatzen dela optimizatzen, baina saiatzen da. Zuk zuzenean programatzen baduzu mistadura lenguaian kodea optimizatuta daukazu bai, ala bai. Baina, gero, mistadura lenguaian programatzea tela. Orduan, baina baldin badakigu, azkenean edukiak nondik nora mugitzen diren, driver bat azken batean da, konputagailua periferikoarekin lotzen duena. Baina driverraren atzean dago hardwarea. Eta konputagailuaren hardwareak komunikatzen dira driverrekin erregistro batzukin. Nik esaten diot erregistroari sakatu da tekla hau, eta tekla hau sakatu delako nahi detzuk egitea kode hau, exekutatzea kode hau. Orduan, baldin badakizu hori guztiak nola funtzionatzen duen, asko zerrexagoa da zuk programatzen ari zarenean pentsatzea nola funtzionatuko duen horrek modu egokienean. Aipatu duzu logika edo gitarra erakusteko mai jokoak erabiltzen dituzula hasiera batean. Adibideren bat eman zenezake nola funtzionatzen duen nolako jokoren batek? Bai, dauzkagu, nik egiten diet ikaslei normalean lehen hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan ari garenean magia joko bat egiten dut, asmatzen dut ze egunetan jaioa da norbait. Eta jarraian kontatzen diet trukoa. Nire alabak beti esate dit oso mago txarra naizela trukoa kontatzen dudalako. Baina, trukoa azken batean, nik dauzkat fitxa batzuk, eta fitxa horietan agertzen dira bitarrez zutabe bakoitzean batekoak dauzkaten zenbakiak. Orduan, sarrera bezala erabiltzen dut jokoa, azaldu egiten diet bitarrak nola funtzionatzen duen, eta gero daukagu karta joko bat bitarrez. Zenbakiak doaz 0-tik 7ra bitarrez, eta jolastu behar dute, jolastipikoak 6ko urrea edo direla ordenatzeko kartak, ez? Jarri behar duzu karta bat balio bat bestearen jarraian, eta orduan horrelako jolasetan ibiltzen gara, pixkat bitarraren funtzionamendua, edo bitarrak nola kodetzen diren zenbakiak bitarrez ikasteko. Gero badaude beste joku batzuk, Moon jolasa adibidez, Deustoko Unibertsitateko irakasle baten izenekin oso txarra naiz. Pablo Garaizar, Pablo Garaizarrek garatutakoa da, eta jolas horrek irudikatzen ditu erregistroak eta erregistroetako balioak, orduan balio zehatz batzuk lortu behar dira,
and, or, not eta horrelako eragiketak erabiliz. Eta hori oso jolas polita da. Bai, ados. Bueno, honegaz, ja gaurko azken hitzaldira iritsi gara. Jokotenean bideojokuri buruz hitz egiten da zelanez, eta bukatzeko honek sortzen da bezan gonbidatu bat ekarri dugu, ez? Jainu Nekain. Kultura arlo desberdinetan barrenatu badan beretzi bideojokotan tope deu, hauen gidoilaritzan eta ekoizpenien, zehazki. Evil Zeppelin garatzaile taldean hasi zuen bere ibilbide profesionala, eta hostien Praenariz Estudizio Donostiarra eratu dugu ekainek. Estudizioan hastapenari buruz eta arronkari buruz hitz egingo duzku, berton. Eta hori bakarrik, aipatu behar dugu pasadan hastien, pasadan ostiralien Desalen Zuon bideojokoa kaleratu da bela. Eta hori garatzeko bizi izen dabezenak azalduko dozkuz. Eta besterik barik, ja ekain prest dagoenien, berari mogotxat ditza. Ados. Así que, berezia nun aukikot? Bai, txegal dugu ditut. Zai. Eta ontsi topeko. Edo zeinak balioko dago. Nondik ipintzen da hori? Orkezpen modua hor lehengoa. Horia. Oso ondo. Bale, Ondo. Bueno, lehenik eta behin, mila esker Gamer Ontziari eta Euskoa Fundazioari aukera honek gaitxik. Landerrek lehen esan daben moduan, euskararekin erlazionatutako gai guztiak eta era berrian, beti da aldapan gorako borrokia, eta horregaitxe eruzte zolako usako oso garrantzitsua dia, eta posten izpilo beste jende ikustia, eta bebai, hemen egona izatia. Bereziki, anekdota moduan, ontxe Madrilen, nahu ikasten, eta ona gonbidatu izana, lehen aldixa, hainbeste hitzaldi eman da gero ja, lehengoa benetan euskeraz emateko, niretzat oso unkigarria izan da, eta autobusian bueltan ikustia berriro Lanbrua eta Mendixak, badakit hemengook naskatuta egongo zariela eguraldi honetaz, baina netzat politxe izan da eta faltan botatzen dut naskatuta egotia nire bai, eguraldi xataz. Presentazioin jotxo badakat, nire bai, baina edurnek ez bezala, niriak ez dakez mugimendurik ez bide hori, kondiok ez dut ikasi hori itxen, akien bere ikasle izango nintza, jakingo nuke. Hori, ona bueltauta, nire izena Ekain da, izen artistiko erabiltzen dut, Jainu Nekain, pixkat marka internazional hori saiatzen lortzen, nire izena berez Ekain zarraua da, eta Ibartarra naiz. Eta, ni naiz bideojoko garatzailea, Praenariz enpresarena, enpresa, taldearena, idazle, diseinatzaile eta pixkat produzitzaile moduan. Praenariz, gure artikuluak eta barri ikusten baduzuez, askotan jartzen dut Donostiarrak garala, ez da guzti zuzena, ni Ibartarra izan da, baina egisa da, lau taldekide zarrenetatik, hiru euskalduna garala, eta bi Donostiarrak, eta nik beti aukidot pixkat loturia gehiago Donostiarekiko Bilbokiko baino, sentitzen dut, eta orduan moduren batean Donostia erabaki dugu gure zentro moduan, zentzu horretan Euskal Herria errepresentatzen perspektiba horretatik. Gaur egun, ontxe kontaun dutzuena da, pixkat gure historisua zelakoa dan. Pixkat hemendik etxetik gertu egon da, nire gustora sentitzen naiz, eta orduan nahi dut kontau gure historisa perspektiba pixkat pertsonalago batetik, nun bertan egon da, zelan bizi izan dugun eta zelako erronkeri egin detzegun aurre, iristeko ona iritzi garen lekura. Ze jaio ginen oindala 3 urteia, hasieran, eta 3 urteietan ez eta bideojokoa garatu duzen, ondiok sentimo bat bez ez dugu ikusi. Ia, azten dan iristen lehen hau. Alan dabe, amaieratzik hasitza, esan beharra dut, historia honek amaiera ona dakala. Baina, iritziko gara horra. Lehenik eta behin, gu jaio ginen estudio zirtantzez, izenpean, zirtantzez, zirkua esan nahi dago ez, latinez,
Gara horretan ez nekan esperantza larrei hori aurrera aterako zanik, eta orduan pizkat izen olako izena ipin notzan. Eta gure proiektua Firzainz ez deitzen zen bebai, hau izan zen hori, 2008ko urrian Iruñako zentro batean, karreratxo bat, de diseño videojuegos. Eta horra ziginan, klaseko proiektu txo moduan, beste horren beste talde moduan. Proiekt Firzainz hori, 2008ko martxoan ja azkenengo izena aldatu zeban, topautu zeban, desailentzuan deitzen dana, eta hortik aurrera gure helmuga garbiagoa bihurtu zen moduren batian izen argi horrekin. Hemen destakatzen dut, 2008 abenduan, egon ginen gure lehengo bideojoko jardunaldian. Ja joko hasita urtebete baino berandu hau, Gamergy Madridera gonbidatu zuzkuen, Iruñetik jaitsi ginen autobusez, izugarrizko bidaia, 3 ordu loin, imagina baldozue. Baina, hemen destakatzeko bereziki, hau izan zen, lehen aldixan guk, zelan esan, konturatu ginen maite gendula mundu honetan parte hartzia. Jendia ezagutzia, ikustia beste pertsona batzuen historiak, beste talde batzuk, eta sala benetan zehose parte, hartu nahi gendun. Anekdotikoki, gogoratzen naiz, ona joan horretik, isa ez ginela joan, ze ikusi gendunean ze joko mota eta beste ze talde zijoa zen, gu begoazen, gure garai horretan, desailentzuan ikusten, desaten lotza zilko naiz proiektu hau eroaten badau, bertara. Zorionez, konbentzidu zozkuen bertara joateko, animau ginean, eta hori izan zen, ekidin neban, nire bizitzako akatza ondixena asko getxik, azkenien erabakitzen bertara joaten, ze hortik etorri jakun benetako talde sensazioa da sentimentua hau aurrera atera nahiko gendula. Ja, 2008ko ekainean, graduazioa eta gero, erabaki gendunean, hau ezala klaseko proiektua bakarrik, baizik eta zala zehoz benetan etorkizun gertuko etorkizunean egin nahiko genduna, aldatu gendun izena, Estudio Firzainz ez didik, praenarizera. Dela, ontxakaun izena. Bebe latinez, praenariz dator praenatare. Aditzetik esan edabela nabigatzia itxasotik, eta orduan guk itxasontziaren irudi hau dakaut, imaginatzen du gure estudixua itxasontzi bat izango alitz bezala, itxasoak zeharkatzen eta aurrera joaten. Alan dabe, garai politxorrek ez eman asko iraun, eta konturatu ginen graduazioa zentzu horretan gure taldearekiko oso eskasa izan zela. Eta 2008ko abuztuan topatu ginen gure lehengo benetako bide gurutzearekin. Nun proiektu ondiok ezegoan amaitxuta, eta klaseko incentiboa eta irakaslia atzian egon barik, hor zaila da topatzia, ze justifikazio mota, topau aldoun hori aurrera ateratzeko bereziki, ze desailentzuan kungen ekendun graduazioarako amaitzea gutxi gora bera, baina esan lortu, lehen proiektuaren historia, imagino ulertu aldo zuela. Orduan, 3 aukera auki gendu zen, momentu horretan, lehengoa da joko utzi eta talde utzi, eta development hell hori horretan ez sartu eta ekidin, eta hor, norbera bere kabuz lana topatzera, edo bakoitza bere bizitzan aurrera joatia. Bigarrena izango litzake joko ustia, baina taldean jarritzea proiektu berrixekin, eta honez eta hemen ipini duten ez gendun oso serioski kontemplatzen, eta jakina berez nahi genduna zen jokoa eta taldea jarritxu, eta nahiz eta horrek esan izan, development hell horretan buru sartu. Jakina, 3. aukera hori aukeratu gendun, eta zentzu horretan eskertu behar dutena da, ni izan nintzen taldeko produzitzaia, ze lan txarra ineban, estimatzen noiz amaitxuko gendun jokua, ze erabakia bortu gendunien, uste gendun ondiok 6 hilabete falta jakuzela, eta egisa esan falta jakuzen urte eta 3 hilabete. Orduan, zentzu horretan, nire lan txarra anestesiko ona izan zen, atera zozkuna, lagundu zozkuna jokua bueltatzen. Baina, hau erabakita ja taldeakin aurrera jarritxu nahi gendula, hauek zian aurre egin behar izan getzeun beste arazo batzuk. Lehengoa da taldien erdixak galdu gendula. Hau da graduazioekin, hor aurrera jarritxu nahi zebenok jarritxu gendun, baina beste ikasleak hor zegoen zenak graduatzeko eta jazta, taldekide horiek galdu ingendu zen. PS bostian, hasi ginen ateratzen, PlayStation bostian hasi ginen ateratzen, hau da, talentz bitartez euki gendun laguntza bat, eta eskaini zozkoen aukera PlayStation bostian jokua fizikoki atera izateko. Hasieran hau amets bat zen, baina PlayStation bostak gerra asko eman zozkun, seguk ordenagailuz ingendun berez jokua, eta PlayStation bostera sartzeko prozesu hori izan zen munduko esperientzia txarrenetako bat, zorionez ni ez naiz programatzaia, baina behiraien aurpegisa ikusten goizero horrek kontatzen zeban, konto behar zeban guztia. Programazioko lan asko falta jakun ondiok, abuztuan gauz, aurreko urteko abuztuan,
artistak lan gabe gelditzu zian, ze artia da, beti lehengo amaitzen dana edozen jokutan, da gero horrek programazioa jarraitzen dau faltarian beste arlo guztietan, eta orokorrean jarraitzeko gogu guztiak lurrian zeuazen, taldean. Orduan, erronka oneri aurre itxeko hartu gendun, momentuan izan zen erabaki arriskutzuena. Eta erabaki gendun hastia bigarren jokua lehengo amaitxo aurretik. Hau da, moduren batian, gogoak topatuz, esperantza salduz. Esaten, goez gauz bakarrik hemen lehengo jokua itxeko, baizik eta gauz hemen estudixo moduan, talde moduan aurrera ateratzeko, eta jarraitzeko honetara dedikatzen, irauten damen guztia. Baina indarra eta goguak dauzen bitxartian guk aurrera jarraitzuko dugu. Orduan, hasi ginen proiektu unbra ditzen zen, proiektu txua aurreko urteko abuztuan. Enfasiz gehiago ipini nahi dut, ze arriskutzua izan zen erabaki hau. Zan, bigarren jokua hastia lehengo amaitxo aurretik, eta inoiz joku bat bez atera barik. Baina, mandotzu edan, arrazoi horregaitxik, momentuan irutu jakun, agian hausala ez, gure aurrera ateratzeko modua. Eta ontxe, Umbrari buruz, historiasekin jarraitzu horretik, itzeingo dutzuet pixkat. Zer da Umbra? Umbra da, lehen pertsonako jokalari bakarreko joku bat, beldur psikologikoa, hau da, ez daka sustorik, tentsinua, dudak eta abar, baina susto gabe. Naztatzen ditxula persona edo majoraz maskeko estilo ziklikoa nun zuk egunero baseoz ezberdin egin behar dozu, Return of the Obra Dinen antzeko atmosfera batian. Naztatuz holan, narratiba esplorazioa eta pusliak, gutxi gora bera. Eta jakina, beldurra. Jokuan isa guztia 195 eta gutxi gora bera itxasontzi batian gertatzen da, eta gure protagonistador, behien eskerrien ikusten dozuena, Ludwig da itxasontziko karbonerua ikatza botatzen dutzen makineari, makinistia, eta da historixo bat gertatzen dena eguzkixa existitzen ez den mundu batian, eta gure protagonistia sartzen da itxasontzi honetan, espedizio honetan, beste personai bitxi batzuekin saiatzen itxasoaren amaierara iristia, nun existitzen da mitiko faro bat topatu nahi da bena, ez? Eta, bidai honetan, amets gaiztuak okiko ditzu, ikusiko ditzu beste mundu batzuetako kreaturak, eta errealitatearen beraren zalantzak sartuko jakuz. Gameplay moduan, hau da, motorra, itxasontziaren motorra, eta jokoaren zati bat, hemen pasauko duzu, goizero lanian ikatza botatzen makineari, fueieri ematen temperatura igotzeko, karrua alde batetik bestera eruaten, eta barta joko aurrera joan dela, jakin hau zailtuko da. Eta jornada lanakin amaitxuta, hasiko da esploratzaile eta zati narratibo hau. Itxasontzitsa zabalduko jatzu, hitz egin alko duzu pertsonaiekin, aktibidade ezberdinetan parte hartu, eta jakina ez dago beharrik esatea egunero ezberdina izango dela, ez? Kontoko da bena, historia hau aurrera joan ala. Ari gara demo publiko batian lanian, aterako dugula, datorren urteko hasieran. Espero dut, ez konfunditzia, data honekin beti itxendoten bezala, baina ondo dabil. Piskat underground jasi gara erakusten jardunaldi batzuetan. Orduan, honekin ez dago esan beharrik apostura irabazi gendula. Bigarren jokuak sartziak, talde guztiak reaktibo zeban, mundu guztiak nahi zeban, bigarren joko honetan sartu, desalentzuanekin ikasi genduen esperientzia guzti hori, hasi ginen aplikatzen benetan bigarren jokuakin. Normalien gertatzen dena da, lehen proiektu itxen dozuna, beti da esperimentaje. Askotan ez di aurrera urtetzen arrazoi horregaitxik. Desalentzuan zorionez eta zoritxarrez, bi aldietatik aurrera aterazan, eta honekin hasi gara aplikatzen, hori ikasi genduen guztia, bigarren joko honekin. Bebai, bueltatzen aurreko urteko irailera, jan batian hartu gendun parte eta ingendun joko txiki bat, ditzen dana Arimalotx, eta hau da gure lehen pausua euskerarekiko moduren batian sartzen, ez da lehen pausua, da gehiago oineko atzapar bat sartzen marra horretan, eta da jokutxo bat gertatzen dana Donostian dauen hotel batian, munduko etorkizun honetan, eta joko guztia ikogailu batian barruan gertatzen da. 6 egunetan ingendun, beraz erderaz eta inglesez bakarrik atera gendun, baina ari gara prestatzen honen remaster bat, bi amaiera ezberdinekin, ateratzeko estimen eta mobiletan guztiz doainik, 8 minutu irauten dau jokuak, hori atera izateko datorren urtean, eta jakina euskerari itzulita bebai, hor bai jaungo da. Alan dabe, jolastu honi baduzue, itch.io horri aldean, itch.ioan jolastu dezakazue joku honen berzino zarra, eta ez bajatzu inporta itxarotia pixkat, aterako dugu laster bebai. Eta ontxe bai, historixara bueltatzen eta denbori aurrera botatzen, heltzen gara 2023ko azaroak 3.
Zera, jokuaren irtera urtebete luzatu eta gero, lortu gendun, amets hori betetzea, eta ateratzea gure jokua Steamen ordenagailuan, eta PlayStation bostean kaja fizikoekin. Hau edia, renderrak jokuan joanelzari egin bera, eta erosine baduzu ez bada propaganda, dinot benetakoa dalako. Baina, ondiok ez dut esan, joku hau, zedan, ez? Exactamente, orduan pixkat kontoko dutzuet. Desalentzuan da Walking Simulator olako oso handi bat, eroaten gaitxuna olako Siberia alternatibo erraldoi batera, eta gure protagonista sartzen da mundu honetan, saiatzen iristen, distantzian ikusten dozuen, hiri horretara bera bertakoa izan da, eta saiatzen errekuperatzen beraren arabera bere iraganean galdu zeban zehose. Eta hau edia, argazki batzuk, alde artistikoa oso potentia da, eta jokuan jolasten baduzue, ikusi halko duzue, jokuak moduren batean taldiaren historia kontatzen da. Horrek esan nahi dago alde programazioan aldia, ezala hain zendu eta horrek etxek ukeratu gendun Walking Simulator genero hau, baina bai gekauzen bide eta 3D artista asko, orduan horretan sartu ginean, bintzat, eszenario politxauek sortzeko. Ja atera gendun, aurreko hastian, lortu gendun kapitulo biztia, lortu dauz hori beratziron jarraitzaile baino gehiago Twitterren, eta Steamen nahiz eta ez dugun salmenta exzesiboak auki, ez du lortu streamerra hundirik. Jolastia, igual ilargiri laguntza eskatuko dut zau. Jokua jolasteko, alanabe, ni ez naiz kejatzen, ze Walking Simulatorrak normalian streamingerako eta ez dira oso joku biztosuak. Baina jolastu behinen artean lortu duz nahikoa iritzen, nahikoa review, media bat aukitzeko, eta media hori 195ean positiboa da. Orduan zentzu horretan, lasaitxu hartuta dakau, lehen joku aterata, eta ja jarraitxu aldu, hemendik aurrera, eta zentzu horretan da 3 urteko kapitulo bat itxi duguna. Baina orduan, ontxe iritzi gara gure bigarren bide gurutzera. Ze politxa izan da lehen jokua atera alizatia, eta taldea inoz baino lotura bateratuago dakau, eta zentzu horretan taldeak ez du implosionauko laster, hori izan zala aurreko urtean okigen duen arazua, baina itxa dakaun arazua ezberdina da, dela zelan jarraitzu aldu aurrera, zelan bideojokoen munduan aldogun sustraiak bota eta benetan gure taldea enpresa finko bat bihurtu eta esan itxen dugula lan gure proiektuentzat eta ez konpaginatzen danok azkenean beste zozeraka, honi masterrari nahi zitzen, batzuk lanian dauz, beste batzuk ezebez eta abarrez. Orduan konta honi dutzuet, bigarren bide gurutze hau zelako izango dan. Normalin bideojoko ekitxeak arazo bat dake eta da zailak diala saltzeko. Azkenean bideojoko bat kalkulatzen baduzu zenbat ordu kostatzen da, da zenbat denbora, sarraskeri utza da, horrek zenbat diru, soldata, finkoa badakazu zenbat kostatzen daben, eta horren arabera zenbat saldu beharko zendun diru hori rekuperatzeko. Bereziki, gure desalentzuan, azkenen desalentzuan oso artistikoa da, eta zaila dia olako jokomotak saltzia. Orduan, baina alan dabe, dakaun aukera bat da, jarraitxia itxen olako oizko bideojoko, horreitxia dakau proiektun bra hor, eta harimalotx. Eta hau aurrera ateratzeko modua, nik bi ikuste ditu berezik eta gure kabuz, hau da guk ateratzen duen edozen joku, nahikoa saltzia aurrengo jokua ordaindu ahal izateko moduan, edo publisher bitartez. Dala, errezagoa, baina lan dabe oso zaila. Joaten gara, imposiblea dan mundutik, justo posiblea dan eremuan sartzen gara hor. Baina, umbrarekin bebai, enfoka ezberdina da, eta zuanen ikasi duzen, desalen zuanen ikasi duzen, hainbeste gauza horreri gara zeiatzen, aplikatzen errezago izateko, saltzeko eta jolasteko, eta umbra adibidez bai izango litzake, stream bitartez jolastu errezagoa izango litzaken joko bat jolasteko. Bigarren aukeria da, industriari gehiago gustatzen jako zen jokomotak egitxea. Hau ez edi, askotan esaten dira elevator pitch kontzeptu horiek, hori da zu astensor batean, batekin arrapauta basauz, astensoria berak jisten den momenturako zuk zure jokua saldu behar dutazu, eta behar izan nahi duzu berak zuri diru ematia. Kontzeptu hau oso enpresarioa da, baina nire ustez ondo deskribitzen dau bideojoken industrian eskatzen dian gauzak. Zentzu horretan, ni artista izan da, lantxarra indot, ze azkenean, zalentzuan edo, ni gehiago pentsau kuadroetan. Kuadro batek ze publiko objektibo daka zainiri saldu nahi dutzazu. Ez dakit kuadro bat ez dozu saldu nahi, kuadro bat itxen dozu eta jendiari gustatzen bajako ondo, ez? Baina ez da mentalidade bat zoritxarrez bideojokoen munduan funtzionatzen da bena. Orduan, gure aukera bat da, egitea olako joku oizko bat,
baina salmenta puntu errezo badakana, nun esaldi batien edo bi esalditan jaideia saldu aldozun. Horregaitxik hordakau, proiektizera, ontxe komentoko dutena, zedan. Horbe, bigarren aukeratxua da mikroerosketa bitartez egitea. Hau inversorieri asko gustatzen zaie. Zuk esaten detzezu zelan lortuko dozun dirua. Ze, karo, bideojoko egin pasatzen den asko, pues igual musika albumetan eta bartakazu piko bat saltzen dozunien hasieran, baina gero hori jausten da berehala eta jazta, eta zehoz ez alduko dozu bizitza guztian ziar, baina oso gutxi izango da hori bere lamitxuko da. Mikroerosketek betetzen den funtzioa da, piko hori jitxera malgu hau izatea eta beti minimo batian mantentzia. Karo, gu jokalarixak eta artistak izan da, hori ez da zehoze larri gustatzen jakuna. Alan da bez da estrategia txala eta superbibentzia da orduan, beharrezkoa bada egingo dugu, baina ekiden aldan bitxartian, saiatuko gara ez, beste lekure batzuetetik, eruaten. Baita ere, mobieko jokuak edo aplikazioak egin leikez. Hau behin bersori ere eta bar, asko gustatzen zaiez, mobilak, zelan esan, mobilak dira konsolekiko da ordenagailuekiko TikTok, YouTuberi dan antzerakoa. Hau da, zuk erabiltzen duzu egunero, minutu gutxiko sekuentzietan, eta edozen momentuetan erabili dezakezu, azkenean zuk ordenagailuan joko bat jolazten baduzu, mentalizo biar zara, denboria biar dozu, hori denboriekin prestatzen duzu, baina mobila beti dakazu eskura. Orduan mobiletan existitzen da oso merkatu handi bat saiatzeko hor gauzak saltzen. Gu ordenagailuetakoak eta konsoletakoak gara, orduan ez da zehoze larri gustatzen jakuna be, baina, bada zehoze eta horbe proiektutxo bat badakagu. Eta gero, nik jendiakin hitz egin da eta aholkuak entzun da, asko aholkatzen da bena zerbitzuak eskaintzea beste enpresa batzueri. Hemen ezagutu gaur Basa Jaun Gameseko laguna, bere egiten da bena da, itzuli bideojokoak beste erderara eta euskerara, eta gero diru hori erabiliagien beraiek nahi daben beste proiektutxoren bat egiteko ez. Horren barruan sportinak egin leikez bebai, eta hor mundu bat daun zure enpresa konsideratzen baduzu almen bereziren badakala, hori saldu aldotasuna beste batzueri. Guk horrez dakau zebez, eta jakina hor dakaun azkenengo posibilitatea da mobilikeko pekuo ditxasontzia moduan urazpian amaitzea. Alan dabe, presedentziak ezer demostratzeko balio badau, nik uste dut hori behintzat gertuko etorkizunean ez dala gertatuko eta taldea behintzat bateratu eta dakagula. Eta horri pini ditut bi proiektutxo, ez dutena esan inoiz ezebez oieri buruz, Cifera eta Artika, eta hori edia, gu saiatzen fitxa batzuk ipintzen beste alde hauetan bebai. Gure talde nagusi eta gehienak, danak gauz umbran. Cifera eta Artikan oso pertsona gutxi, oso denbora askean edo tanteatzen ari garan proiektutxoak dira, baina umbra aurrera atera edo ez atera, industriako beste apartatu, beste alde horietan bebai, lantzen saiatuko garan zatitxo batzuk dira horiek. Orduan, hori, moduren batean, nik uste dut, hasieran esan dut historia honek amaiera hona dakala, baina egitza esan hori desailentzuanen historia bakarrik da. Ze desailentzuanen amaiera, gure estudioan Pranarizen hasiera da. Orduan, momentuz pixkat sentitzen dut goizegi dala, esateko guk ondiok ze egiten dugun eta nola itxen duzen behar duguna da, sustraiek bota eta hau da, horregetxik dinot, hau dela, gure ontsi bigarren bidegurutze handi hau. Orduan ja, pixkat amaitzen eta hasierako galderara bueltatzen, nor gara, bointxe momentuan desailentzuanen sortzaileak. Baina bihar, eman ditxua den arrazoi gaitxik hori zaila da, alde batetik oso zaila da, jakitzea. Baina beste alde batetik errezagoa da. Eta erantzuna da, bixar izango garala, gaur izan garanan berdina, eta atzo izan ginanan berdinak, hau da, marinelak itxasoa gurutzatzen beste aldera iritzi arte. Mila esker. Bai. Oso interesgarrez, eta galderak hasi aurretik nik botako txut lehenengoa, ze harritxu izte, horren beste proiektu ikitzi, eta batez be igual Euskal Herriko garatzaien artien ez da oikona izaten, askotan ikusten dugu alako proiektu handi bategaz estrenetan dizela, eta hostien igual beste lizentzi batzun gana, beste publize edo argitaletxe batzun gana hobi erredua dela, lizentzi zen jokuek etxeko da, igual telesail bateko jokuren bat alan ez, diru irabazteko helburu horregaz. Zuek beste bidea daukeratu duzu, hainbat proiektu duko zuez, fitxa jarri duzu ez, prest egoteko moduen. Eta hori ez, hor, zelan
jo dozun erabaki horren gana, edo horrek interesatzen duzte. Oin hasi berrizik izen da. Bai, oza, zeba erabaki duen diru ez aukitzea, ez dugu erabaki diru ez aukitzea, horra maitxu dugu, eta guk hor auki dauzen fitxekin, eta gure testu ingurupean, gekaun kontestu horren arabera hartu dauz erabaki algen duzen aukera. Orduan zeba, ez dakit, publisherrik ez dakit, zuan ez jakon etorri inoiz eskaintzera dirua. Eskaini izango bazauzkun, tratuan arabera ez dakit onartu izango gendun edo, seguramente baiet. Azkenian ikaslea sarenien eta edozein diru kantitatea ondo etortzen jatzu da presioan igual hartuko gendun. Edo agian ez, zaila da jakitzia. Orduan zeba erabaki dugu nolan. Nik usteot, izan dela bereziki borondatea eta gogua aurrera jarraitzeko. Ne uste sorteak papel oso garrantzitsu bat jolastu hobe bai, azkenean gauza asko ez dauz zure esku, ez? Nik analizia hauin aldot, baina ez dakit, baina ontsen ere konfiantzako programatzeiek esaten badozta kontrata unaute NFT-ak itxen Inglaterran, ni hor gelditzuko naiz. Eta holan, orduan nik esango neman taldiak sinistu da bela proiektuan eta egiten ari garan gauzetan, eta zentzu horretan, bai nahi du dirua, ez dakigu ondiok nondik etorriko dan, baina ondo indoun zehozen ere ustez da, asko pentsau beti etorkizunean, beti gero zegoia zen itxera, eta inoiz ez ipini, arrautza guztiak zesta berdinean, esaten, segu bakek egun zuanek, seguruenik ez ebala asko salduko. Orduan, danaz esfortzu guztiak deselen zuanen ipini izan bagendu zen. Gero zuan ateratzen da, eta ez gara milionarioak bihurtzen momentuan, nik uste hor krisis existenziala handixe aukiko endula. Baina beti egon garan ez pentsatzen, ez gara la deselen zuanen taldea, gara praenariz, eta horrek esan nahi handixe bat daka, horrek lortu abela kultura edo talde osasuntzu bat aukitzia, eta jakina dana etorri laike amaierara, hor boskarren aukeria, mobidik bezala, baina, erronka horreri aurre egiten, aldun moduan aurrera botatzea, orduan superbibentzia, hori da erantzuna. Nik Madrilen ikasi edaten bideo joko diseinua, nik unibertsitateko taldeakin publikatu horren estimen proiektu bat, eukeren uzuek izan duten planteamendu hori jarraitu karrera bukatu ondoren edo ez, azkenean finantziazio ez genukan, ezin genuen denbora berezi asko jarri gure kabuz jarraitzeko hori desarrollatzen. Zuek ez detena duda pixka, zuek finantziazioa lortu zen duten... Zero, ez ebez. Izan da lanan ondoren, bakoitzak... Bai. Eta horrela atera zuten. Ez du oki laguntzarik, ez. Ez dakit ondo hori zelan urten zen, azkenien denboria pasatzen da eta momentuan pentsatzen dozu. Ez dakit, nik uste dut hor espektatibak zuzen aukitzia osasuntzua dala. Ez dakit, ari bazara pentsatzen urrengo Among Usa itxia edo, ez da gertauko. Zu ontsa ipuin bat idazten bat oso zein da posibilidadia benetan zu horretaz bizialko zara lan. Eruste zentzu horretan eri idaztia gustatzen jata gainera, eta idazle izatea edo bideojokuetara dedikatzia zure estua montatzen oso zaila da, oso gutxik lortzen da. J.K. Rowlingak oso gutxi dira. Eta orduan bai, ez dakit, imagino, ez dakit, finantziazioareko buruzko konversazioak hainbeste ez gendu zela auki, eta talentzek, zelan, eskaini zozkun aukeria, PlayStation bostean fizikoki ateratzeko, nire ustez, kaja fiziko hori beti izan da pixka tunelian beste aldian zegoen argitxo hori, ez? Honetara, eta beti esan duela, ingo dugu, eta amaitzen dugu, amaitzen ja, aterako gara. Osa, talentzek, eman zizuen izan zen, ateratzea jokoa fizikoan, laguntzarik ez. Laguntza teknikoa PlayStation bostean portina itxeko, eta PlayStation DevKit, eta kontaktuak Selectavision bitartez atera dugu fizikoki, orduan bereia Selectakin berekin ipini zuzkuen kontaktuan, eta eskaini zuzkuen aukera hori. Orduan ikizu dut izan dela motivazioa, alde batetik motivazioa, hau izaten bada proiektua, bintzat ja amaitxuko dugu, eta auta gero desmontatzen bagara, bintzat ja joku badakau, kanpoan zuk esan duzu moduan. Zentzu horretan erustez, bigarren proiektuan triple mortal hori, ondo urten jakun, ze horrek luzatu zehozkun esperantzan helmuga hori. Eta proiektua, gainera, itxura ona ari daukitzen, nik hori esan albadot gure proiektu hori buruz, ne ustez, horrek berriro piztu zeban esperantzaren edo gogoaren edo borondatearen zu hori, moduren batian. Orduan, ez do betirako zu horrek iraungo, esan nahi dut, helduko da puntoren bat, eta zigorrala dirua eta zitza egiten, dezingo, esan nahi guazen hirugarren jokoa itxera. Ez dago inorren gainauko. Ez da engainua bez, esan baina ulertzeo ez da zu azkenean. Baina ez dakit, zelan esan, gaztiak izan da.
Hau da gure bizitzeko aukera, nun esan aldo, que más vale ciento volando que pájaro en mano. Eixa, horren gainean, gustora egotia, dakaun giruakin, eta jakitzea zezaila dan, zuzure kabuz joaten bazara lana topatzera beste leku batera, nahi dozun lekuan lana topa izatea, ez dakit, moduren batean aguantago gaitxu ez, onarte, eta espero du, datorren urtean gonbidatzen banaute edo, beste jardunaldiren batean, esan hil izatea berdina ez, horrela jarritxu gula, eta igual ja datorren urtean sustraia botata, ikusiko. Asko hitz egiteko, parkatu galdu itxan ez pixkat. Pixkat hortik jarraituta ez, finantziazioaren kontua. Euskaraz garatuz gero Eusko Jaurlaritzaren finantziazioaren bat lortzea posiblea da? Egiz esan ez dakit. Zentzurretan, nik ez dut lan oso nahin bekak eta abar behiratzen. Ni oso zentrauta egon naiz, jokuak aurrera ateratzen eta ez nahi sartu gehiegi mundu horretan. Baina hor ondo zabiltza, ze buruan dakat idei hori bebai, ze mailen erakutzitxuan bi proiektu horietako bat zizera, euskararekin oso erlazionatuta dago. Eta orduan, fitxa bat edo alde bat umbraia zita daka, orduan hori aurrera jarraitzu behar dugu, baina hor badako zehose saiatuko garana sartzen eta ia, moduren batean, bueltatzen bagara gure sustrai euskaldun horietara, eta egiten badugu jokuren bat, euskararekiko edo Euskal Herriakiko erlazio zuzen bat dakana, ez gehiago baizik eta zuzena dakana, agian hor balego zehose topatu alduguna. Baina, guk azkenian, ikusi oso Twitterra eta bar, inglesez dakau. Orduan, nahiz eta guk LinkedInen eta sartzen bazara Donostiakoak garan, gure marka ari gara saiatzen internazionala bihurtzia. Orduan horregaitxik gehienan jokuak idaztitzu dain eta bar inglesez itzen dut. Eta gero erderara itzultzen du, ChatGPT bitartez, osea... Orduan hori, euskaraz ez dugu ez ebe zuzenein, baina bai da posibilitate bat aztertuko duguna eta gustauko jakuna asko berezi batzueri zehose ateralizati hortik ez, bai. Zinemara diru asko bideratzen da. Adibidez. Hau ere gaur egungo aukera bat dala. Ez dakit, baina aztertzen gabiltza eta da zehose behirauko duguna. Eta horregaitxe posibilitate horietako bat horrekin erlazionatuta dago, así que horri biliko da. Ni esker. Zure proiektu hauetan egiten duzun lanean, zein da zuretzat erronka handiena, zaiena edo zure lana proiektuaren barruan, zein izango litzake zuretzako gauza zaiena? Lehen urteetan hori taldia bateratzea, lortzea talde bat nun danok hizkuntza berdina hitz egiten dugu, simbolikoki. Nun danok gabiltza itxasontzian analogia erabiltzen rematzen zuzenbide hor berdinean. Ointxe esango nutuen asko disfrutatzotela prozesua. Erronkarik, erronkak askotan da erronka bat. Egunero lan eitxea, altzatzia, jengekin hitz egitea, erasoa konpontzia, jardunaldi hauetara etortzia, hauet prestatzia, saietzia urduri zehotia, erronka dia. Baina esango nuke, prozesuan berana, nik egunero parte hartzen duten horretan, ez dagoela zebez, ez duguna lasai ondo eta gustura itxen ja, altura honetan, eta hori da dudabarik lortu dugun gauza hundixena, ez nire ustez. Baina hor dau diruan itzala, genia. Orduan, egunerokotasunean erronkarik ez, gustua bakarrik, baina etorkizunako perspektiba horretan, sustraieko tal izate hori, gure nortasuna topatzia, eta esateko ez gara talde bat bakarri baizik eta gara hau itxen dugun enpresa bat eta algara dedika honetara beldurroki barik. Ez dakit erantzuten da ben horrek. Bai, azkenean pixkat ikustaraztea ez, bideojokoa egite duzunean ez dela bakarrik alde teknikoa, gauza bat pantailaraztea eta mugitzea, baizik eta talde kohesioa eta dirua lortzearena, finantzazioa, eta hori ere bideojoko horren parte da, Akaso ez bideojokoaren parte, baizik da enpresaren, edo kasu dutan prenari zen parte, bino, bai, ez dakit. Ikusi nahi nunez, zuretzako abertzerleen bideojoko teknikoki horren zein diren pixat gauza zaienak edo gauza esanguratxoenak asko da ikatik zuzenak. Hori, bat taldia ona lortzia,
lortzia talde hori lotzia, eta bigarrena talde hori mantentzia, azkenean behar dandigoan bitartez. Eta hori lortzen badugu, seguro hirugarrena beste zehose dela, ez? Baina momentuz horrela bai. Eta nik uste dut hor oso ondo esan dozula. Nire ustez, edozein jokon, historixa, da taldean historixa. Beti. Osea, joko asko urtetzen dira, bain dala gutxi urten zen Starfield eta bug pilua ditxu eta abar. Hori ezeguan diseinauta holan. Joko horren GDD-an hori hor ezeguan. Hori da, taldearen testuinguru praktiko realitate horren adierazle bat. Eta nire ustez hori da joku guztiekin. Ze mekanika mota erabiltzen dituen, zelan adierazten dituen beraien jokuak. Ez dakit, The Last of Usek ez zituen hainbeste animazio eta barra aukiko, ez bazituen animatzaileak eta idazle oso onak aukiko. Orduan, nire ustez beti hori jokua beti da taldearen proiektzio bat eta bisak batera garatzen dira joko horren garapen aurrera joan ala. Eta desalentzuan dudabarik hori da, eta gure bigarren jokua, bai dauzen mekanika guztiak eta abar, danadaka testu inguru oso zehatz bat taldearen situazio, hori testu inguruana momentu horretan, ez bai. Igual bukatzeko, arko ez duzun jokuetako bat, Game Jam batin izan da, orduan. Bai ala bai sartu behar dugu ez, datorren astien nengo dugun lehenengo Euskal Game Jam hori. Eta, karo, hortik, azkenin Game Jametatik jaiotniko jokuek, justo horreko baten galdetzeztien, ez? Ia, aukeri egoten den horrek gero profesionalki estrenetako eta bar, badoz kasu batzuk, baina jagin gureko neke ez, on gauzen egoeran, batez Euskal Herri mailan, ia Game Jam batetik inoiz ikusi duzun edo ikusi halko gendun ez, benetan profesionalki ez, komertziala izango zen joku bet, edo holako proiektu, enpresa, estudizo bat, halakorik, bueno. Game Jametan ni ez nabasko sartuta, bakarrian hartu du parte, gustauko jakun gehiotan sartzia. Orduan hori, nik ez dut ikusi holan okurritzen jata, ze adibide famatuak Hollow Knight, ez? Game Jam batien beti kontatzen dela hortik atera zala. Bai, jakina posible dela, azkenien estadistika asuntua da. Asko, proiektu utxo asko ateratzen baduzuz, baten bat aurrera urtengo da. Eta Euskal Herrixan gerota Game Jam gehiago hoki, posibilitateak gerota altu badian. Eustaz Game Jamak ematen damen eskaintza honena da, dala jende pertsona askontzat, lehen aldiz taldean lan egiteko asuntua. Ze, karo, zezuk zure etxean proiektu utxo bat aldo zuin, baina zuk benetan nahi badozu, splash bat auki, eta hor urten industriara eta zehozetera hor talde bat behar dozu zurekin. Eta Game Jama izaten da, niretzat Iruñan izan zen, ikasketekin hor aukine ban aukeria talde honetan parte hartzeko eta proiektu hobitzeko, baina askontzat Game Jam bitartez izango da. Eta orduan nire ustez taldiak eta jendia ezagutzeko aukerak dauzen bitxartian, jokuak, proiektuak ateratzeko aukerak igoko dira, eta proiektu horien artean profesionalizatzeko da saltzeko aukerak, ondio gehiago ez, zentzu horretan. Así que, hori da. Igual, honegaz amaitxuko dugu, ja horrean gondiorro duguleko, baina eskerrik asko gain. Bai, zueri egon bidatzea gaitzik. Mila esker. Bukari emonda, arrobia eta hartanga da dipen eskolako 3 ikasle karko dugu ze mai ingurure, hor da bizia lanien prestetan. Orduen, aurkeztu ingotaz bentset, arrobia ikastolatik Sara Esteban etorko dako, dipen Giro Bilbotik Jon Legarreta Etxebarria, eta tartangatik azkenik Aizea Muñoz ikasliek. Orduan, apurbet ikasliek egotiek ikuspuntu berrizek gehituko dutxoz, ez? Jokoteniako edizio honetan orain arte ikusi dugunari. Azkenien ikuspuntu asko jorratu dire, baina ikaslina ez, gaur egun bideojokuen munduen edo bentset bideojokuri lotutako munduetan sartzeko prest dauzenan bilbidiek, erronkak ez aztertzeko aukeriko dugu. Horren nahi dugune da, mai inguruko partaiden artien, eztabaida bat sortzi ez bakarrik galderak erantzuti eta bar, zuen artien beha hausnartzie. Baina alan dabe publikotik galdera boteko aukerak, galdera botaleik ez, orduen zalantzak eta karpenak izan ezkero, ekun ezkero, bota lasai. Orduen mesedez, jun etortzen, ez dakit zelan zoa ziren, baina danak presoa zau ziren.
jatorri zeri buruz berbetan, ez? Zuen buruek aurkezti guzteko jaten. Eta ikasketa honetan, ez? Animazioa, programazioa gozat ezberdinetan murgilduko zinen, baina horren zergatik, ez? Zergatik hautatu duzuen berton sartxie, eta batez be bideojokuen munduek erakarritxe sartu bazarien, ez? Ze azkenien animazioak ez ditxe zinemarako, edo telebiztarako lan egin leike, edo bideojokuen arloan bebai. Orduen, baina gaur egun bideojokuri buruz berretan gabizelez, hortan murgilduko ara, ez? Orduen, horixe, hasi mesedez azaldu, zergaitzik aukeratu zen duzan ikasketa hauek. Igual banaka hasi ezkero. Ni digipenen naz, digipenen ikesten dugu programazioko garrera. Sartu nintzen ona, beti guzti izan daztelako informatika eta bideojokuak eta, ambiente hori guztia ez da, ni oso txikitatik ikesi gure neuen ingeniera informatika, hasi nintzena, eta gero, itxi neuen karrera hori EH-un eta sartu nintzen digipenera gehiago informatika egin bebaiz, azkenean informatikako karrera da, baina, gehiago igual bideojoku edera bideratuta. Eta, azkenean izen zen, oso gauza pasionatu dalako, betidanik jolastu dutelako bideojokuetara, 5 urte eukin egun zenetik, holan anekdota moduan beti esaten dut, ni aitaketan beti esaten dut, irakurtzen ikasi neguela playra jolasten, eta hortik aurrera interesa gehiago sortu zazten, eta gehiago jolasten neuen, gehiago ibiltzen nintzen ordenagailuekaz, eta orduan holan sartu nintzen unibertsitatera, eta oin arte. Ados? Ni Sara naiz, Arrobitik nator, eta 3D animazioa egiten dut, nire ibilbidea oso luzea izan da ikasketeri buruz. Hasi nintzen unibertsitatean, komunikazio fakultatean, baina ez zitzaidan gustatu, hasi que joan nintzen arte ederretako fakultatetara, eta ez zitzaidan gustatu ere ez. Orduan joan nintzen Tartangara, eta hor egin nuen ikusentzunezko goi mailako gradu bat, eta arlo asko zeuden, adibidez grabakuntza, montaketa, errealizazioa telebistan, kontzertuetan, eta nire burua ikusi nuen ondo, adibidez montaketan, edizioan, pospo arloan, egiten genuen After Effectserekin, rotuluak, kabeserak, eta hori guztia, eta gustatu zitzaidan asko 3D animazioa, eta nire irakaslea bultzatu egin zidan, Sara, ikasi 3D animazioa gustatuko zaidalako. Eta, sartu nintzen, eta orain arte, eta oso gustura. Ados? Ni aizea naiz, Tartangakoa naiz, eta niri betidanik jokoak asko gustatzen zitzaizkidan, animazioare bai, roleko jokoak, eta batxillerretik ateatzean informatika ikasiko nuela uste nuen, baina azkeneko momentuan bideojokoak Tartangan ikastea erabaki nuen, eta egia esan da planeatutako gabe ikasten amaitu nuen hau. Beraz. Igual da galdera tipiko etzen duguna, baina nahiko betxete agurrela saitzeko aproposatzen da. Gurasoak etxien, ez? Esan geran, bideojokuen, animazioa, alako, gauza bat ikesko dut, ikasketa batzuk jarraitzuko bataz. Zelan bien, zelan ikusten bien mundu hau edo? Nire kasuan, ondo. Azkenean, beti jakin deroela zeurek, eta nik informatikako zeu zer ingo neguela. Azkenean informatikako gauza batin, edo informatikako gauza hori hartu eta bideojokuetara eraman, ondo ikusten zeurean, ze azkenean eurek ez deura jolasten, baina beti egon direlez mundu horretan sartuta nigatik, azkenean txikian nintzenen, nik endeuzen jokuak erosten, eurek erosten zeurean. Ikusten zeurean zelan informatikako arlotik eta jokuak zelan iken ziren interesgarria zela eta lagunak eukin euselako digipenen sartuta orduan hori zen zama punto positiboa. Baina ez teure inoz ez toztie limiterik jarri holan esategatik, ezta? Así que nik esango nuke oso
apoio handia eukin eguela, euren partetik. Bai, nire partetik ere erraztasuna ikusi zuten txikitatik ordenagailuarekin eta horrelako gauzekin. Adibidez, anai handiago bat dut eta betidanik egon naiz berarekin jolasen Play bat, Play B, Game Boy, denetarik. Eta, esan nion nire amari hau ikasiko nuela, beste gradua amaitzean, eta esan zidan oso ondo, eta galante. Egia esan da nire kasuan, nik ez nuen bideojokoak aukera bezala ere ez ikusi inoiz ikasteko, eta amak izan zen topatu zuena gradua, eta erakutsi zidan, eta niri ideia hona iruditu zitzaidan. Esan dudan bezala, azken momentuko erabaki bat izan zen, eta berak proposatu zidan. Izan hemen aldaketa bat, ikusten duz jobera aldaketa bat, zen normalien. Beti goten da, ez beldur hori edo igual, gurasoan edo familizen aldetik, zen mundu ez ezagundu hori nun zauzi desartzen, ez? Ez ikusten dugu Euskal Herri zen azten dabilela, ez geroz eta zentro gehiago, geroz eta ikasketa gehiago, garatzaile gehiago, ez, danetarik ikusten gabiz. Baina gaur egun ondino, ez dago igual horren finkatute edo horren sendotute, ez? Mundu hau. Orduen, etorkizunera begire, zelan ikusten duzue, bai untxe momentuen eta bai etorkizunien, ez? Euskal Herriko bideojokuen garapenan industriz, Egia esan, ez tegot oso ideia handirik Euskal Herrian zelan dagoen industria. Badakit ez dauzela estudio asko Euskadin finkatuta, Euskal Herrian finkatuta, gehienak estatu mailan Madrilen ala Barcelonan dauz. Bai txikiak eta bai handienak esklusiboki dauz Madrilen eta Barcelonan. Orduan ni gustatzeko litzaidak hemen geratzea eta hemen lanikia hemeko enpresa baten, ez da, azkenean hori da Euskal Herriko bideojokuen industria ez da oso handia eta garatzen ibilko da, eta garatzen dau eta garatzen joango da, eta esperantza da etorkizunen hastea eta oportunidade gehiago egotea, baina de momento dekoguna dekogu eta adaptatu egin behar gara. Ados? Ni ados ere nago berarekin, ikusten dut pizkanaka etxaten ari dira industria hau, eta adibidez gauza hauekin, game jam-erekin eta horrelakoak bisibilizazio gehiago dago gizartean, eta Euskal Herrian daude gauza potente askok, Digipen, Arrobia, Tartanga eta beste gauza batzuk, eta oso profesional dira ikasteko orduan eta irakasteko orduan. Ez daude enpresa gehiegi hemen egia esan da, baina azken urteotan gero eta indie joko gehiago ikusten ari naiz nire inguruan, eta gero eta parte hartu nahi duten pertsona gehiago, beraz nik uste dut etorkizunean enpresa gehiago sortuko direla eta profesional asko daude orain. Igual, jonek aipatu du, berton geratzi guzteko dagoela, alizen eskero. Ez dakit zuen kasu baiz, guzteko batzuen kanpora urteti ez beste enpresa batzuten edo taldietan parte hartzen, edo alizen eskero berton egongo gazan benetako industri sendo bat, berton geratzi guzteko batzuen. Ni, ez dakit, gustatuko litzaidake mundutik zehar egotea eta lan egitea herrialde desberdinetan, baina, bai gustatuko litzaidake egun batean hemen finko geratzea, baina oraindik ez dut nire burua ikusten leku finko batean geratzen. Nahi dut ikastea eta mundua ikustea eta hori. Ni aukera izan ez gero, hemengo enpresa batean lan egitea asko gustatuko litzaidake. Bai bidaiatzea interesgarria izango zen, baina printzipioz hemen bertan lan egitea hobera ikusten dut. Ekainek aipatu duzko hemen ez da, norbere enpresi sortzeko aukeri dagoela bai, beste apostu beti zen arren. Barretxe duzu baina beste aukera bada izetez ez. Eta azken finean bera Kreanabarratik etorritxe zuen antzeko, Digipen, Arrobia eta Tartana antzeko zentro bat izen da. Hori posiblea da ikusi dugu ez, baina ez dakit zuek zelan ikusten duzuen bideo hori, ezinezkoa badan zuen txat. Lan gogorra. Bai. Lan gogorra. Eta konozimendu desberdineko gauzak izan behar dituzu ondo
ondo eramateko proiektu hori. Eta lagunak, laguntza, ni oraindik ez dut nire burua ikusten hor gauza hori egiteko. Baina, denborarekin, ez dakit. Bai, azkenean ez da inbeste, nahiz eta zuk formakuntza oso nauki eta jentea topeu formakuntza bardinagaz joko bat itxiko gala enpresa sortzeko zuk esan duzu moduan. Ez da erraza zeuzer zerotik astea eta seguro ekainek esan aldutzula. Eta bebai gure kasuan adibidez guk unibertsitatean jokoak iten duguz, baina ez da erraza unibertsitateetik urten eta talde bardinagaz jarraitzea enpresa baten eta zerotik astea proiektu bat arabako zeuzer. Eta ez da imposiblea, posiblea da, baina nik uste dut gehienok azkenean enpresa batera bideratuta goazela eta ez enpresa sortzea. Egia esan da, enpresa bat sortzeko jende egokia topatu behar duzu eta gian batzuetan klasetik kanpora begiratu behar duzu eta jende gehiagorekin aukitu. Ez limitatu zure gurea. Dene patu dugu ez da edurnek hemen euskaratzeko diru laguntzak, baina igual estudio izantzeko diru laguntzak egoteko eukeri sortu lehike estatu mailan egoten dira baten batzuk, baina zuk ikusko zen duen ez, igual ziurtatukiko bat zen du esan, behin ikasketak amaitxute diru laguntza bat zuen estudio sortzeko, zuen joku aurrera eruteko, interesaguko zen horretan? Bai, kasu hipotetiko baten, diru laguntza eukinda eta ekipo bat eukinda eta posibilidadea eukinda, esan izango proiektu politia izango zen, horako zeuzer, saiatzea, aunque sea, ez da. Ez dut uste, lehen esan duten moduan, ez dut uste gauza erreza danik, nahiz eta laguntza eukik. Baina, posibilidadea nonoz sortzen badan, Eusko Jaurlaritza lehen aipatu dugu moduan diru laguntzak ematen azten badan bideo-joko munduari gero eta gehiago bazineagaz egitean moduan, bai, posibilidade zen alda, bai. Hori zen bat, ez azkenien, ez bakarrik zu ontzat, baizik eta orokorrien bideo-jokoen industria zintat, lagungarriz izango zala, eta segurunik sendotzeko balizoko bala uste dozu zuek, oinoko hori behurrun geratzen dela pentetan duzua. Itzela dirudi, baina, zaila da. Eta hori zetalen baipatu dugu datorren hastien euskarazko lehen game jama ingo dugula. Ez dakit inoz parte hartu bat duzuen game jam baten, adibidez. Zeinetan izango zuen? Pasan urtekoan, atzailean, sustraili buruzkoa. Sustraili buruzkoa, bitxo. Orduen kontu edaz, alako game jam batzuk, zuk uste zuen lagungarrez egizela aldi berien ez, taldia aipatu duzue, Universidade de Campo edo ikastetxe de Campo, olakoak eratzeko lagungarrez izan lehike eta hortik beste zozer potenti hauen indartxe dugu sortzeko? Nire kasuan klasekidekin joan nintzen. Baina eskenien ez da bakarrik klasekideek joku hori gazetxe duzuz, baina aldi berien igual industriko jente gehiago ezagutzeko lagungarrez izan lehik ez, adibidez? Azkenean game jamak eta holako hitzaldiak eta holako moduko hitzaldiak eta edo datorren nilean Bilbon egiten den BIG holako konbentzioetara joat eta beste garatzaileak zetutea eta hori beti da gauza positiboa. Ganera game jamak espezifikamente ez dire, ez dut esango entorno realista bat dela, baina azkenean emoten dutzu ideia bat bideojoku bat zerotik amaieran arte zelan sortu, ezta? Ekipo baten, bai ekipoan barruan, zelako organizazio egon bardan, dokumentuak egiten eta jokua bera egiten, bai proiektu bat zelan amaitu. Ze game jam baten espadozun entregetan jokua entrega bar duzunean, joku horrek ez du balio eta zure partizipazioa ez du balio esaterako ez. Orduan proiektuak akabeti bai erakusten dutzu eta esperientzia dan guztia, eta game jamak bai nien nazioan personalki batera bez, bai oso ez dut jendea joan dela eta oso esperientzia hona da. Nik ere ez naiz egon inoiz, adibidez egon naiz
Euskal Encounter mundatako horretako gauzak, baina gain jan inoiz. Baina uste dut ideia ona dela eta pizka bat zuk ikusteko profesionalien munduari begira nola moldatzen zaren eta hori, en plan, azkenean ezagutzen dituzu jende gehiago beste graduetatik etorritakoak, bere ikasketekin eta harremana egiten dituzu eta ez dakizu noiz zure bizitzan noiz errelazionatuko zaren beste momentu. Askotan ikusi dugun arazoa bentzete Euskal Herriko garatzaileen artean hori da, ez dizela elkar ezagutzen, ez dagoelako topagunerik eurentzat edo, sare sozialetan bai jarratzen duzu beste pertsona bat edo nalakoa. Eta, igual izan leke bide bat, hainbat egon leke ez, baina komunidade txu hori, gero zetan ditzago dena elkar ezagutzeko eta gazten juteko, hor elkarranak sortzeko, adibidez. Igual hizkuntzia jarratzeko dugu, azken finean jokoteknien gauz, bideojokuen zuen jarruna ditzea, eta euskeri orduan protagonistia da, ez. Galdetu gure konetxuen, zuen zentroatan, ez, euskeriek zelako presentziak egon, zer moduz ikusten duzuen egoerie, bideojokuren makalatu bado zuen euskeraz egon badan, adibidez. Ez dakizenan kasue. Gure unibertsitatean euskera, ez dut esango zoritzarrez azkenean unibertsitatean nahiko espeziala da. Baina, klase guztiak inglesez dire, egiten duzen lan guztiak inglesez dire, baina gauza oso ona eta oso positiboa egitea behartzen dozkue, dela egiten duguzen joku guztiak, joku bat egiten dugu urtero, eta joku horrek egon behar dira itzulite derrigorrez, euskeraz, inglesez eta erderaz. Orduan, nahita ez, azkenean euskerazko jokuak egiten gabiz, ezta? Ez dire joku profesionalak, dire ikasleen jokuak, azkenean ikasteko gauz. Baina, horako, euskerazko produktuak kaleratzea eta doaikoak dire eta edonok jolastu aldeuz, positiboa da. Gu ez gara itzultzaile profesionalak, orduan itzulerak ez dire profesional kalitatekoak, baina, aldugun egiten dugu. Arrobian adibidez ere bultzatzen dute euskera, baina zaila da ikasleak bere maila desberdinak dutelako eta nik adibidez euskara dakit ulertzen dut dena, baina nire etxean ez dut euskara egiten eta ez daukat. Erraztasuna hori egiteko eta adibidez ingelesan bai. Eta zu txikitetatik jolasten duzunean ingelesan daude joko guztiak, programa guztiak, eta azkenean ohitura hori hartzen duzu baina ingelesarekin. Programak ingelesan daudelako, bideoak YouTubeen ere, lenguaia, programazioa, dena ingelesa dela. Orduan erraztasuna niretzako ingelesarekin doa. Baina euskararekin ere ondo iruditzen zait egitea jokoak eta gauza hauek. Nire gradua gazteleraz dago bai, klase batzuk ingeleraz. Irakasleekin euskeraz egiteko aukera badaukagu, baina klasekide askok ez dakite euskeraz egiten, beraz beti gazteleraz eta ingeleraz komunikatzen gara. Euskera oso murriztuta dago nire klasea. Ez dakit ezagutzen baduzuen euskerazko bideojokuen eskaintzi zein dan. Azkenin badauz hainbat bideojoku euskera, zuntzen momentuen egun da maika uste duzela, ugarrezpan hauen, ez dira asko ez, baina zer egin lehike ez, hau indartzeko, aldik eta bideojoku aipatzen dugu, baina bai tresnak eta aipatu duzu ez, garapen tresnak eta bar, eta horrek be ez dira euskeraz egoten. Moduen, zer egin lehike ez, horren alde edo? Adibidez, YouTubeen tutorialak daudenak, itzuli euskaraz. Bidatzen dikari ez? Itzulpen lan handia egin behar da oraindik. Agian bideo-joko handienetan, gehien erabiltzen diren aplikazioetan, baina itzulpen lana handia. Azkenean itzultzea gauzak ez da erreza, ezta. Eta holako programak, erabiltzen dugu zen programak eta joku oso handiak,
normalean itzultzen dire betiko 2-3 hizkuntzetara eta hizkuntza minoritarioa kanpoan geratzen dire, ezta. Hori hobetzea egia esan ez da zaila, ez da erreza. Eta espadan, zuek gamerauntzean egiten duzuen moduan jente auki euren denbora librean jokuak itzultzea eta hori mod bidez jokuetan sartzea da gero bakotxak aukeratzea euskeraz jolastu ala ez. Hori izango zan uste dut nik biderik onena, ze realistak izen da, ez tozu, ez ara joango enpresa handi batera, adibidez, bat esateagatik, Ubisoft, eta batean euren jokuak euskeraz itzultzen hasi, ezta. Ez da realista hori lortzea. Ez da realista, diru eukin jere, bai. Justo EHUko udako ikastaradan egin duzunak hemen bai, egin duen hemen Eluiarreko kide bat, ez da komentet eman urte batzuk Ubisoften gana jo behiela, reposatuz jokuk euskaratzeko, dirugaz eta dana, sagalditu itxien ez, horrek zenbat balizoko eban. Eta Ubisoftetik esan txeden zinezko zela, adibidez, ez? Orduan beste muga edo horma bat deko gugoneko gainditzeko. Mod bidez eta beti gongo dire saliek, ez? Jokuek euskaratu gurien. Baina enpresan dizen gana heltzeko beste zuzarteko gu. Lehen justu atzeren alditzen egon gara komentan, ez? Gero ez da, emakume gehiago da bizela igual, bideojokuen munduen sartzen, ez? Hor Uemako, kasu honetan Gaztien ari dedoa, baina Uemako inkesta batzen arabera emakumien 150 jolasten dugu gaur egun bideojokuetan. Gizonezkoak ustetunak gaula 99, dolako zuzala, ez? Alde nabarize dago. Baran dago ikusi dugu, ez? Goranzko joera bat egon dela. Ez dakit zuen zentroatan zelan dagoen egoeri, ez? Gehizen hor, justuak baldo ez duzu ez dion lehen, gizena mutik izadela, baina zuen kasuen... Nire kasuan, adibidez, nire kurtsoan gaude bakarrik bi neska, baina lehenengo kurtsoan daude neska gehiago. Baina uste dut denborarekin ikusten duzu beste neskako hori ikasten eta esaten duzu eta zergatik nik ez. Eta apuntatzen zuen. Neska zenbatetik? 25. Baina, arazorik gabe, oso ondo. Nik ez daukat arazorik mutilekin egoteko. Eta nire klaseetan bebai proportzioa antzekoa da. Gu 23-24 gara eta 2 neska dauz, nire gelan. Bai, berak esan duen moduan lehenengo mailan oin sartu direnak, urte honetan sartu direnak, sartu dire bai neska gehiago, zorionez. Eta, joera hau holan badoan, ez da? Eta apur bat balantza bardintzen den. Nire klasean antzekoa ere bai, 20 gara eta 4 neska bakarrik gara, baina badago lehenengo mailan ia klase erdia neskak dira. Ez dakit zenbaki zehatzak. Eta igual klasetik aldenduz, bideojokolari esperientzira daukizonez, ez? Igual ni zarra dana sentitzen da, ez askotan online jolastukera eta baina zuek ze joera ikusten duzu, ez? Mutien da neskan artien, zelan dago gaur egun egoera? Hobetzen ari da, baina nik adibidez gogoratzen dut txikitatik nahi zenuen jolastu eta bakarrik pertsonai printzipalak mutilak ziren. Orain sartzen ari dira neska gehiago, baina batzutan dira sexualitatea erakusten dutena edo bigarren planoan dauden emakumeak, baina pizkanaka bai ari dira heltzen joku gehiago non emakumeak dira pertsonai printzipalak eta ondo dago. Neskak horrela identifikatzen dira eta esaten dute, ostia, nahi dut honetan lan egin edo honetan egon, identifikatzen zara gehiago. Nik esango nuke gaur egun joko asko ateratzen direla dibertsitate handiarekin, baina jendeak pertsonak ez dute hainbeste erabiltzen edo gian famatuak diren pertsonak interneten ez dute olako jokoak jolasten edo gauza txarrak esaten dute olako jokoi buruz, eta ez da jokoak ez daudela, baina jokoak txartu uzten dutela fama gehiago duten pertsonak.
eta gian hori norbaitek goitik begiratu beharko luke nola gelditu. Ni hemen hori galdera ketxe, baina seguru publikotik badagoela galderaren bat edo beste. Bidez, itxiarrek. Kaixo, zure asko. Eta galdetu nahi zuen, ea hurrengo asteko Euskal Game Jamean parte hartuko duzuen? Nik ez. Eta zergatik? Lan egin behar dudalako. Bai, bardin. Guzteko jazten, baina lan gehi bekot, esteko temporari. Nik ezakit, oraintxe bertan jakin dut lehenengo aldiz hori ezitzen zela. Behitu, gian klaseko kidei animatuko, esango diezu, ez? Parte hartzeko. Eta beste bat galdera bat neukan, Digipen elkasten duenarentzat, egiten duzuenean joko bat 3 hizkuntzatan, non jartzen duzue testua? Artxibo solte batean, kodearekin nahaztuta, ze formatutan, da Excel edo zer da? Normalean, depende ze joku egiten dugun. Lehenengo mailan oraindik ez dakigu programazio nivela ez da oso ona. Orduan, bai normalean testua jartzen dugu direktamente kodigoan. Bigarren mailan ja hasten garelez apur bat teknologia hobeagoa egiten eta erabiltzen, guk egiten dugu zerotik guztia. Orduan, normalean, bigarren mailatik aurrera ja hizkuntzetarako eta testuetarako erabiltzen dugu beste artxibo aparte bat JSON formatuan. Oso erreza dalako erabiltzeko eta testuak jartzeko orduan eta hizkuntza asko eukilerakoan oso erreza dalako batetik bestera jota, ezta? Adibidez guk bigarren mailan egin genuen jokua, itzuli genuen euskerara, inglesera eta erderara derrigorrezkoa zelako, baina beba itzuli genuen hizkuntza eukilagatik, ezta? Katalanera, gallegora eta txinora. Orduan, azkenean nolako, deko zuzenean nolako beste artxibo baten eta tresnak hizkuntza sartzeko jokura, itzultzea bera da zaila dana, ezta? Ez hizkuntza jokura sartzea. Bai. Orduan horregatik garbi zinuen, eta klasean ematen dizuete aholkuren bat edo hori egiteko ez? Ez, dana egiten dugu gure kontuz, eta horregatik itzulpenak ez dire oso onak, ezta? Baina... Claro, gero pentsatu behar da, bidari behar da diozu artxiboa itzultzaile bati editatu behar du, ez? Agian guztiek ezin dute JSON batean lan egin edo... Horri buruz pentsatzeko, ez? Eta jakin nahi nuenean klasean horri buruz hitz egiten duzuen edo ez? Azkenean JSON bat da testu artxibo bat. Zuk ireki aldozu edozein testu editoregaz. Baina euki genuen olakoa ze. Guk azkenean ez dakiguz, itzuli genuen hizkuntza askotara, baina guk ez dakiguz hizkuntza horrek, danak. Orduan, adibidez, txinora itzultzeko hori artxiboa pasa genion txino zenekien beste bi personari, arteko bi personari gugaz lan egin zeurenak, eta horrek artistak dire, ez dire programatzaileak, eta ez zeuren euki problemarik, adibidez, JSON hori editatzeko eta txinora itzultzeko, ezta? Orduan, klasetik irakasleak guri ez tozko emoten errestasunik horretarako, baina gure hartan moldatzen gara. Ez dakit beste galderari badeko zuen. Inoz bat animatzen ni berriz. Zera ez, Ipen, arrobiakoa ez nahi ezagutzen dut ribalia jokoen zebena eta lehentzen duen ziarak eta lagunak zerrekoak. En general, pixkat arrobiarik eta Digipenik ere baina azkenean jaren horren egun da. Zelan aukido zuen bideojokoak ikastean esperientzia? Oda, zelan da arrobian eta Digipenen bideojokoak ikastean esperientzia? Esperientzia ona, baina programazioaren aldean pixka bat kostatzen da gehiago. Ni adibidez gustatzen zait gehiago alde artistikoa, sortzea eszenatokia, argiztapena, koloreak eta hori, baina gero programazioaren aldetik noiz baitetan komplikatzen da, baina nire gustatzen zait, gustatu zait ikustea nola egiten den, azkenean zuk
adibidez zineman bezala ikasten duzunean zinema, joaten zara zinemara eta ikusten duzu pelikula, filma, baina ikasi duzunean hori, ikusten duzu beste forma batean. Eta ikasten duzunean hau, ere jokatzen ari zarenean, ikusten duzu nola daude montaketak eszenatokitan, mosketak, teksturak, mugimenduak, animazioak, orduan gauza polita da, baina ere lan asko egin behar da. Baina baliagarria. Bai. Eta gure aldetik bai, guk separatuta daukaguz programazioko karrera eta arteko karrera. Orduan, ni programazio aldetik gure helburua azkenean jokua ikerakoan ez da joku bat ikia, bera, ez da? Da jokuan bitartez programatzen ikastea, eta tresnak ikien ikastea, eta azkenean zerotik egiten dugu lez guztia, adibidez, zerotik hasikia jokua gero teksturak eta arteko gauzak implementatzeko hor dagoen prozesua zerotik hasita eta hori pantailan ikuster arte, adibidez, hor erdian dagoen prozesu guztia ikastea, ez da, adibidez. Eta ni digipenen egiten duguna eta asko gustetan daztena da, bigarren mailan programaziokoak eta artekoak bateratu iten gara joko bat ikiko. Eta azkenean komunikazioa, programazioa artean eta artekoan artean lantzea eta azkenean bakotzak dakiguz gauza batzuk eta beste gauza batzuk ez, orduan batera lan imar dugu eta batera lan imar dugu forma efikaz bat den, ez da? Eta holako gauzak ikastea azkenean oso baliagarria da, etorkizunerako enpresa baten lan egiteko adibidez, nire ustez. Igual tartangakoari galdera hori itxiko menida, ez? Zabez, tarkatu ez, hori dukat izena. Igual ekain espazun jakin, tartangatik urten da talentzeko beste bideojoku bet. Zizigi editzen da. Zizigi edolako eren bat. Beroko dut. Bai, adazpagan, ezagune dizela bere jokuek aderatzen da bezala ikusteko. Ni justo joku hori ez dakit, baina gu bigarren kurtsoan egin behar dugu ere bai joko bat, baina ez dugu programazio aldean hainbeste klase. Lehenengo mailan badaukagu klase bat programazioari buruz, baina gehiena egiten dute agian beste urteetan beraien kontuan programazioa ikasi dutenok. Arteari buruz biden ez dugu gehiagi egiten, baina iruden animazioan oso zentratuta gaude. Orduan modelaketa eta animazioa pisu gehiago ematen diogu programazioari buruz. Beraz, gure jokuak oso errazak dira programazioaren aldetik edo pertsona batek programatu ditu bakoitza. Azkeneko galderaren bat, badauen, publikoen artetik. Eta bestela Berton bukatu dugu bai. Ezkerrik asko tortziarren, oso interesgarri zindazuk kontu duzuen zorketa dana. Eta urrengo batean jarretxiko garremanetan, ze hemen ikusi dugun moduen badeko Euskal Herri zen zer ezagutu, eta horretan lanik jarretxiko dugu bai. Ezkerrik asko da txalo bat eduri. Joko teknian 2023ko edizio hau bukatutzat emango dugu. Eskerrik asko bertatu zarien dan hori, eskerrik asko etxetik jarraitzu duzuen dan hori. Eta ganera, bukatzeko, zelan ez, errealizazio teknikari zeri eskerrik asko, zaben egon dire gure bronkak eta mareak aguantetan. Eta zelan ez, EITB-ri, Bizkaiko Foru Aldundizari, Eusko Jaurlaritzari, eta askuri bai, nire aldetik, gainberantzen aldetik. Eta gaurkoa amaitzute, datorren urteko joko teknia prestatzeko gogotsu gabitzela esan behar dugu. Aurretik, badazpadan, datorren asterako prestetan gabizena begoratuko dugu, ez? Aipatu dugu moduen lehenengo Euskal Game Jama egingo dugu, Somorro Studio eta UPV EHU Gaz elkarlanien. Egizu zerran Game Jam bat, kasu honetan 2 egunetako izango da, 48 orduko iraupenakiko dugu, asteburu bakarra. Orduen, ikusten bazabizien eta bideo-joko gintzan sartute bazabizien, aproposa ez, parte hartzeko. Eta Gamerauntzian webgunien, gamerantzia.eus webgunien topeko duzue informazio dana. Hori jasan da, gaurko aurkezpenak eta etxaldizek barriro ikusteko aukeri egongo da. Gaur eginiko dana
YouTubeen, Peertuben eta ETV nahieran webgunean egongo da, orduen bertoneko duzu aukeri barriro ikusteko. Eta bize bera, eskerrik asko eta hurrengo urtin ikusko gara barriro.